Euskara irakurtzea maite, Euskara hobetu nahi, Euskal Herriko berriak zein diren jakinaian, zure inguruetako herrietan gertakariak zein diren kurios? Proposamen bikaina herri astekarian harpidetza hartu. Urte batez prezio ezin hobean, 17 euro terditan, 70 euroren ordez. Aste guziz ostegunarekin zure etxean, herria errezibituko duzu. Harpidetza hartzeko, herria.eus edo 0 bost, 59 bost, 62, 85 deituz. Harri batez bixori, Euskal Astekaria sustengatu eta Euskaraz bizitzen jarraiki. Egunon eta ongi etorri Dona Martiriko plaza untarat gaur hemen elkartzen gira eskuskako finalen karietara. Hain zuzen ere bi partida ikusgai ukanen ditugu, lehenik gazte maila eta ondotik lehen maila. Horrez gain gomitak ere ukanen ditugu gurekin, Angie Jandonea eta Manu Arizmendi, eta pilota partiden komentatzeko San Parrasu eta Beñat Durruti izanen ditugu gurekin. Hain zuzen ere egan bezala lehen partidaren tenorea urbiltzen ari zauku, orduan hitza utziko dut San eta Beñati, eta utziko zituztet gozatzen partida hori, Ostibartarrak zaharrer segiren kontra. Eta nik erraiten dauziet txarri arte, emankizunaren zat. Bai, mil esker leire eta atxaldeon ikusentzule guzieri, atxaldeon txan. Atxaldeon deneri. Hala, leirek errandu emezala, hemen gira, beraz, Dona Martirin, zuzenean plaza ederguntan, txan, zenta berri-berria baita. Bai. Hala, bainan zahartua zen, eta istantean aipatuko duten bezala emankizunean, deliberatu dute hemen herriko etxekoek dena berriz egitea, eta ikusten duzuen bezala berri-berria dugu, estrena dugu kasik, zenta partida guti iragan baitira hori harteo, eta orain estrena ofiziala izan baita finala unekin txan. Bai, egia, zautu dugu Dona Martirin eta plaza nimintun bat demoran, eta guai plaza berri horrekin eta kriston itxura eman dute, plaza biziki edera da, eta plaza egiten du, haiko honian ikustea herri batean eta plaza berri bat egitea, uste dut gauza biziki hona den. Hala, zuk egiten zinuen, hoi hartu pizkoat tipia edezela, eta hoi zinez behar diren izarietan egin dute, bai goratasunean, bai largotosunean, eta denak untsa dira partida ofizialen jokatzeko. Hori da. Hala, beraz, partida jingiten zenta pilotariak berotua dira, eta orain berian hasten dira, beraz, finala hauntan, eta norrokan entugu parrean, beraz, esan? Alde batetik haiko dira behingoan berdez baigorriarrak, ursatziak dira baigorriarrak ikuste gorriz, gaur berdez hariko dira. Hariko dira behaz aintzinetik Eneko Eierhart, eta gibeletik Cyril Arambel. Hala, Cyril Arambel, behaz horiek berdez erranduzu bezala, eta parrean ukan dituzte Ostibartarreko gazteak, behaz horiek gorriz hariko direnak. Hori da, eta aintzinetik Ostibarrentzat haiko dira Peio Otar, eta gibeletik Ibai Etxeberri Borteide. Hala, beraz, plazarekin lotura egiteko erran behar da finalerdiak hemen jokatu zela, eta biztan da, bakutsak irabazi dutela beren finalerdia, eta aldiuntan finala jokatuko dutela. Piskat sartu entzien zinez partidan zeherran ginezake behatzen mani dugu bakutsak egin duen bidea. Beraz, multxoko partidetan, Ostibartarreko ekipak denak irabazi ditu, 4 partidak irabazi dituzte.
Eta ondotik biztan da denak irabaztuzte, beraz, egan nahi du, heldu direla plaza huntarat finala hunarentzat, zinez favoritu gisa, zenta denak irabazi baituzte. Bai, eta nik uste inbat erreski, gainerat, emaitzen aldetik, azteko, eta bereziki aipatzen duzu erreski, multsuan bat bestearen kontra izan ziren, eta hor, Ortibartarreko gazteak frango aixe nagusitu ziren. Bai, egan behar da partida horretan, eta hor dion, bai horrin titulara izela, Andoni Alo, bidarreitarra, eta hor dion ikuste gelditu zen Andoni eskuko minaikin, eta geroztik bai horriarrek sarra zidute eneko hierart, eta nik uste bere lana biziki untsa egiten du, zenta geroztik partira guztiak ere mantuzte. Eta hor dira finalan jokatzeko. Goita hamar eta sortzi buruate balman zen partida hori, multsuko partida hori, aldeuntan ez du deus ikustekurik. Eta finala bat ere beti berezia da, publiko gehiago, finala bat nahi dute denek irabazi, eta batzutan halak ere galtzen aldira, beraz, ere gerran ikusiz beren bidea egan behar da, Ortibartarreko gazteak heldu dira favoritu gisa, baina ez da deus eginik. Hori da, eta zuk erten zinuen gazteak zinez gala dira, zenta usteut gazte maileko direla oraindik eta Ortibartarrak, egan nahi du aurkari maino eta urte bat guti hau dutela, eta gaineko eta kategoria nahi dira, untsa emaiten du erakustiat, ze mail duten Ortibartarrorik, eta gazte utxak behaz, Ortibartarrorik. Baitxetan indien lemiziko tantoa. Baigurriakak aintzinen, harixi balimaziren lehen bin punduak irabazi balimazuzten, aldiuntan Ortibartarreko aldi da, eta hiek lehen pundua egiten dute, beraz bat gorrientzat, eta bitxantxo beraz berdentzat, zaharregiko ekiparentzat. Kuadroa emaiteko osan erraiten aldugu, denboa arrunt egokia dela esku-uska hartzeko. Zinez. Denbora gozoa, hoita bizpairu gradu egiten ditu, ez da halako bero haundia, beraz gozo pilotan hartzeko. Ez da euriaren irriskurik ere. Bai, egia egan xapelgo guztian, uste dut denentzat biziki komplikatzia izan dela eta partiren antolatzea. Eta, behingoan hasteko finalentzat eta gaitzeko aroa ikin gira hemen. Bai, ez dugu euriaren irriskurik euna ukan behar hasteko. Beraz, gazte horiek, ari utzten balimetugu memento xuri batzu edo hutsu batzu, zenta baliatzen alko duzue jokoa eta beste dena plazan gehiago jokoa iraunaraztea dela pundua eta teknika behar bat gutisago ikusten dena eta gero punduak luzesago dira. Beraz, xuri batzu balimadira gure komentarioen artean. Bai, eta partikulazki, plazako partidetan lehemiziko 15 goitu punduak aski usu gogorrak dira, eta partidak irikitzen dira gero, ondotik azken hamarkadan, eta pentsatzen alda gaurkoa ere hora bastuko dela. Bixe bera. Urrearreak momentuan ari Gipedian Ibai Etxeberri Bortegiren aurka eduriz. Jamerdela Ibai Etxeberri Bortegiri zinez pilotari edera dela eta bi eskoak baditu dela esan, Bi eskoak ikarriko elegantzia du, ere, erreskia ida pilotan. Pentsatzen alda etorkizun handiko pilotaria dela, eta zautzen dugu ere trinketian. Aurten gaztetxo mailakoak izanik xapelduna teatu dira eta gazte mailan, behaz, untsa emaiten du ekustea teze maila din eta launare bizkeuna du, gaitzeko ekipa dute hor Ortibarren. Ikusiko duzu ondoko punduetan, eta lehen berdinketa dugu hor bi berdin egiten baitu, beraz, biztanda partida hogoita hamar punduria idira pilotari horiek esku-uska kategoria guzietan plaza lasoan, eta atik gazteak izanez, 13 metro pasatzen dituzte botean, egan nahi du, gibeleko falterdi hogeita 5 metretan dela espailemana izoker. Hori da. Hala, etik ez.
Egin egin du, baina peio urtak ez da sartu hor. Eta berriz gibelera eta nekeziak biltzeko pilota horrek, eta hor, bai, untsasko. Aliontan untsasko hartu du airetik peio urtarek pilota hori, eta hor bidean pausatu du, eta Mariuski eneko hierart piskat urruntzen pilota horren biltzeko, eta altiuntan Osti Bartarrekoak lehen aldikotz aintzinan dira, 3 eta 2 beraz gorrientzat. Hori da, plazan hartzea. Ibaiek biziki untsa jotu du, ziloa iriki du bere lagunari, eta jakin izan du bere lagunak estrenkatzen eta tantoa. Biziki poliki pausatu ezkerrik aldean airetik. Eta biakotuko da beraz botatzerat, peio eta horaina. Urrun gibelera eta Zirila Rambel. Gurriara gibelian momentuan, Osti Bartarrekoek oina atakatzen duten ez, iraunazten dute pundua. Eta Ibai. Ontan hoi arte, Osti Bartarrekoek badute murua, urruna txikiz bai gurriarak. Entzin hortan, sartu beharko du aldeuntan peiotarek, ez du nahi bezen untsak hausitzen. Eneko egenak, egan behar da, mastapenean, B-mailan jokatu behar zuen, txapelgo hori, atxia zen, nik uste. Eta, hautzen dugu ere, bizki pilotari abila da, GBA. Rene Muscardizen handian eta hilo bada ere, badu arrazan ere bada pilotari gaia, nik uste. Eta bere mailaiak usten du. Huts bat eskutik eskapatu dako pilota hoi eta joan da eskuineko aldeat, baina falta joan da. Hori da, betiko gauza, norbait laudatzen haste mali mazira, ordeon iten du xixokeri bat. Eta aldeuntan bipunduen antzua beraz Osti Bartarrek eko ekiparentzat, 4 eta 2 beraz. Mementoan usten dugu lehenbiziko tantu horietan, pixkan nausi besoz, eta Osti Bartarrek horik. Urgoa txikitzen dute, eta urguna txikitzen dituzte bai gurriarrak, eduriz lehentxantxo hotan. Pilotatzara, ezkerretik lotu beharko airetik, ez, keinu ez gitu nuen ez du hartzen. Eta Ibaieke ez du nahi bezen untsak hausitzen. Eta berriz kaskorat. Untsak urutzatuz, eta ezkerraz lotu beharko. Eta honne atzen du, pilota edera, berriz Gibel, abeliuntan eneko irart. Ustentugu, gibi gibel horik bereziki ez dute arrazorik, bi eskuekin hartzen dira bizki untsa, ezkerraz ere ez dute arrengorik. Laguntzen du hor, gibelkera telu da, piskat bere lagunaren eta laguntzerateneko. Beste pundu bat izanen da Osti Bartarreko gaztentzat, 5. 5 eta 2. Hauntza hasia ziren zaharrik segiko bi pilotariak irabaziz 2-0, baina 5 egin duzte segidan Osti Bartarreko gaztek. 5 eta 2 beraz. Eneko rentzat, nekezi aintzina da eneko, eta nekezi gehiotitu zokotik gaidelaik. Eta biharna pilota galtzen dila plaza zokotik. Hore, entzen da numitan, hatik falta eder bat egin duena hor peiotarrek pilota edera zuen, baina sobra nahi zuen bortxatu behar ba, horitakita. Azpiko magaren azpiko aldean gelitu da. Eta ideiak ez zituen behar ba, hain argi, jokaldi hortan. Erdi hutsa jintzaio eta enekoren erdi hutsa pilota eta ez du baliatu bate. Eta kolpez beraz, 3. pundua baigurriko gaztentzat. 3 eta 5. Behar den denbora botatzeko enierko jartek eta abiatuko da. Eskuineko alderat, altxatzen alduen bezala pilotarek. Eta Ibaiek egin beharko.
Guineko aldea tagotzen, pilot tagor da. Airetik lotzen, laburketen zena lainan, falta bat, eta ondeat emaiten altzuen. Bai. Baitzen autu hobenena airetik hartzea, baina aldiuntan ere usitu dako. Bai, eskifite sartu da egia, eta petako animaliak emaiten ditu ibaiek, eta sigil pixkat gaindintzia zen, eta nahi gau izan du eta sartu airetik defenditzeko. Eta ezker jurri du bizkiuntza, bere airea, eta utxin du ezkeraz eta peiotarek, defentsa. Eta zaharresinkoak beti hor ditugu hurbiltzen ari berriz, beste bertik gintek eta bat ikusiko dugunez, lauetan dira, 5:05. Pilota edera hor zigilakan balentzat, ezkerreko alderat, eta ezkerre edera duena ibaiek. Gaitza du ezkerra, eta... Lotu da, hor hartzeko pilotaroi peiotar, beren etze autu berena. Etzen autu berena, eta gestuare etzen ona. Bi aurkariak eta deia eta aintzinean ziren, pixkat presaka jo du aire hori. Eta horrek egan nahi du, beraz, hor dugula bigarren berdinketa bostetan, beraz, bost berdin bi pilotarien hartzen, eta lehen pausa bat hartuko dute lau pilotariek, joan dira, bakotxak bere trebatzailean alderat. Eta pausa bat hartuko dute. Pausen aldetik, xan aurraudiak dira, normalki bost pausa bakotxak hori da? Hori da, plazan hori da. Eta pentsatzeko da, epeilak ez ditugu aipatu, hor diren? Bai, eta alde batetik eta itxasiaga, Gilbert Dukazu, eta batitearen aita. Bestaldetik Gerard Etxebar, lekondara. Pilotaria ere, nolaz ez? Plazako xapeldun izan dena, bere garaian. Eta Gileko zokoan, eta Tximendi, eta Donostirikoa. Donamartirikoa, nortuko lekukoa. Donamartiri uste bai, lekukoa dena, bai, hemengoa, bai. Espaldikoa, hua. Hiru epaileak eta segur naiz Gilbert bezalako batek markatzen dituela pausa guztiak. Bai, ez da dudaik alde hortaik. Epaile zorroza da Gilbert, eta... Batzutan partida gogortzen delarik eta batzutan iduridu bost pausa bakontxarentzat aniz dela, binen zinez denbora berua delaik eta partida atakatu delaik denen beharra badute. Eta Gilbertek eranen dakote segurazze berriz jokora diteko. Hori da. Bartareko pilotariak dira berriz plazarat. Eta bai gorriarrak ere fite dinen berriz hasteko. Horreitaraziz behaz bost berdin direla lau pilotari horiek. Eta beraz aldiuntan zahar ersegiko pilotariek botatuko dutela. Eneko jartekin. Publikoa ere emeki heldu, egan behar da bakarrik aintzin partida dela, pentsatzeko da istantzian gehiago jende izan dela, bi bazterreko... Deia frango plantiama da, bi bazterrak untsa betia dira, gibeleko hori gutisago egan, menen bi bazterrak untsa betia dira. Egia, usatziak gira final horietan eta plaza hundietan ikusti... Sake hona, eskuin. Eta aurten ikusiz, tanto gaitza, txigilek... Beja da, egin, biaren pilotan. Eta 6. puntua, baigorriaren zatzenen da, 6 eta 5 beraz. Bai, egten nuena eta egia plaza hundietan itentuzte usaian finala hundi horik. Eta ikuskiz, orten agaberritia izan dela eta Donamartiriko plaza. Eta uste dut, eta ideia bizkipuita izan dela eta eskertzeko Donamartiriko egia eta denek bateko klubare, aldi berean, eta ideia bizkipuita izan da, eta hemen egitea finala horik. Baigorriak berriz botzean beraz. Eta luze bat ibaiek, untsakarreatzen Zigila Janbelek. Zigile, ikusi dugu, da botatzen, teknika ondiko pilotaria da. Gai da tenketean ikusten ladozu haintzinetik, giletik, ez du posturak guziak menperatzen ditu. Agon pilotaria da.
Alehuntan ez da menturatu hain zineat jo egiterat peiotar eta luze egin du. Berriz bera entzatzen da hau ere. Berriz luze Gibel hortarat. Eta Cyril Arambel defentsan. Erdi eskapada eta honeat. Ez eskapatu zaio. Falta zen pilota. Falta bai. Lemizko utsa Cyril entzan nik uste. Partida hontan. Eta hirugarren berdinketa, seina berdin, finala hontan, hemen Dona Martirin. Bon, partida horrekatia, ala pentsatzen. Bai, mementoan, bospundu egintuzte segidan Ostibartareko gaztek, baina baigurriarrek berriz egin dira. Eta horren buru, ala berdin dira, eta mementoan, bon, Frango joko idekia. Hori da. Hale, abiatzen da botatzera, eta beraz, peiotar aldeuntan. Gibel, eta untsa kaskorat, sobera kaskorat egeran Cyril Arambelek. Plazaren gaineko aldeat joan da pilota bai, sarerat. Eta egan nahi du horrek pundu berri bat izan dela Ostibartareko pilotarientzat, 7 eta 6. Kasik sobera untsa jo du pilota hori, sobera gatoz bezala. Zazpi beraz gurrientzat eta 6 berdintzat. Urruan, kasu ez, urbiltzen da pasamagatik, baina nagoen bazuen iku pixka bat. Gibela jimea untsasko, ere maiten peiotarek. Untsa onkitu, enekok jo bizkeuna. Erdian usten duen zinortan, eta Gibel emaiten peiotarek. Bi Gibelen arteko lehia entoan. Kasu hemen ezker galdeuntan, hona da. Entzat eskalatzen harri Cyril Arambel pilotoren biltzeko. Eta Gibel. Cyril Arambel 25 metretan. Uneatzen aldun bezala eta atakatzen untsasko. Baina Cyril hor da. Hale, ibaiek, kaskorat, pentsatzeko azen bezala, eta hor da bere laguntzeko eneko. Untsa eneko. Zinez ekipa horrekatua biak laguntzen dute elgar. Horatik eskapatzen dako, eskua behatzen du, eskapatu dako Cyril Arambali eskoa. Sobera behatzatu du behar da, Eta 8. puntu bat beraz, Ostibartareko pilotarientzat, gorri zirenak. Ostibartareko piloteak uste duzue, beraz. Botatzea eta abiatuko dena, beraz, peiotar. Hale, peiotar botean. Ezkerreko alderat, untsa altxatzen, ezkerreko alderat sobera joan da pilota hoi. Kartzeko gizan zuen, zake hori. Eta hor ere berdin, izan du behar bat sobera bortxatu. Goxatzeko horde. Eta lehen botea nostuko, eta ez da enbeste bote plazan. Nekok sartu du baino. Sartu zuen? Bedera beraz. Plazan ez da pantzaiki trinkietean bezen bat bote sartzen. Bereziki eta gudrona delaik, Lujan oino, bai. Euskat gehiago izaiten da, ale. Hale, berriz abiatzen da botatzerat, beraz, peiotar, Gibel oino. Hala, Cyril goxoki. Ibai hor da, hemen ezkergo alderat untsa emaiten, eta Cyrilek aldeuntan untsasko ere emaiten ezkerraz. Peiotarek, eskuineko alderat. Eta Ibai, ze pilota urgun oino, 25 metretan da, maigurriaga.
Erreskia da pilotan mutiko hori, Untsak urutzatuz, aski eskaltzen da ezker eskuna zartzeko, Cyril Rambel. Cyril untsa ezkertik eskuin. Laguntzen dute elgar, hor peiotar giberat pastu da eta berriz aintzineat emaiten. Aliuntan ibaien dako izanen da ezkerra suntsasko. Ale, pilota edera, ez duen beste altxatzen, intzin hortan getuko da, aliuntan aratik untsa emaiten du peiotarek giberat. Txasko, eskuiniko aldetik. Ale, ibai sortuko da orain. Bazterretik aintzinean eta untxasko. Untxasko, bai. Ezauntzen, behar da irakurtu, binan ezauntzen, bazterretik hartu zuen pilota ez duen inbeste azpitik hartu. Eta ez da beti erretz irakurtzeko, fite joiten da pilota, eta untxasko egin zuen. Eta inbatu gundik, gaineat, ziloa ikusi du, eta begira, jukaldi biziki hona indu. Biatura emikoen, kusiko zuen pilota ipasatzen, eta bai gurriarek ez ditu bildu ahal izan. Hala, bigarren geldialdi bat gure pilotarientzat, 10 eta 6 ikusten duzen bezala, hori da. Ziloskat, eta demizko aldikotz, usti barrentzat. Ostean, bost puntu segidan egin azuzten, bai gurriarrak berriz dira, eta aldi untan berriz aintzina joan dira osti bartareko gazteak. 10 eta 6, 4 puntu, ez da gauza honderik, behinan pilota partida gogora izanik eta beti anteil bat da. Bistan da, eta, ikusten dira, pixkan hausi, eta besoz ere pixkan hausi dira, osti bartarrak, eta ikusten dugu bereziki, bai partida horretan mementoan falta arron gutxi egin ditu. Laguntzailetaz bihitz, esan ikusten baititugu antenan? Bai, ikusten da Jarrik eta Erbetxe berri, bai gurriara. Rosakoa xuxan erteko. Eta ibaien osaba, ere? Beaz, bai gorrin ardura dundena, eta behingoan, iroba segitzen du ere, Ostibarren kondua idena, eta iroba idelaik egia egan, eta Ostibartarrekin da, erbe, eta bestea Guillaume Barbaz, eta Ostibartara eunetik egun. Eta hor, begorri errantzat, ikusten dugu David Faltxa? David Faltxa, betikoa, beti hor. Eta beraz, helu dira berrizkantxarat baigurriarrak. Gibirat joan dira, zenta galtzen bat dute, beraz, galtzen dute mementoan. 10 eta 6, eta berriz aliatuko da botatzerat. Uste duzen bezala prestatzen da. Peiotar 10 aldikotz. Baieko inuntzasko kasko hortan, eta txikitzen du baigurriarra gibe dian mementoan. Beten da laguntzerat untzasko. Peiotar. Peiuri oino. Betik askorat. Pilota edera du parada mukua berriz hartzeko. Hola, berriz jokaldia biziki. Ustu esan eman azuena, bai? Dudaik gabe. Jango guntzen hori tiratzeko, Dudaik gabe egin du. Konfientzian da, ustean ere untsa lortu du, eta aldiuntan ere. Pondut horretan ikusi dugu Cyril entxatzen zen gentziat eta joko biskati bai. Ezkerretik eskuin aizan ez, eta 3 pilota segidan egin ditu hola, eta laugarrenean abiadura emikan ikusiko dugu, hala? Ibai joan da eskuin, eta eskuinetik, hala, bai, ez da dudaik. Bai, zinez. Untxasko, 10 eta 6, Ostibartarrak aintzinean beraz. Ezik edera, ino. Urrunda, Cyril Rambel, urrunda. Eta berriz kaskolat untxasko. Untan eskuinetik ezkerreat untxaremana. Defentsan beti Cyril Rambel. Ena maiten mementoan. Eta liuntan eneko hierra sartuko da.
gozatzen, ibaiek, pilota hori. Zinez ez du eskuko minik horako Ez du eskuko minik da untxaunkitzen du. Posturak ere ikaragia ditu ederrak. Leontan eskuinetik eskuinata izan da. Bere dakuna izanen da Leontan. Zirgila Rambanek urrun gibelerat. Bai, ze pilota hori eman duen. Pilota edera ukaren duen Leontan. Oino, ez ingura joiten plazan Leontan. Ezkerretik eskuinerat untxasko. Sofritzen megurrerek baina atxikitzen mementoan. Leontan atik. Egia egan dominatzia dira pixkat jokoan. Hor dira, zalutzen dira bai jokiagak. Eta eta bai. Erakusten dute berek ere badakitera tiratzen, eta Leontan nahiz... Ez zuen iduri hain zailatzen. Ez pilotaren gainan zen, binen ez eskurtik hutsegindako pilota honek. Eta berriz hobiltzen dira, zazpi puntutarat, zazpi eta ameka. Nik hori besoz bestean aldian eta gutixo balimadare, gai da jokoan hasteko. Eta hor biziki untsain du. Eta behar kurai pixkat emanen dio ere horrek, jokaldi horrek, eta aldi bat ez balimadu bietan egiten aldo. Hatxartzen untsa baigurriarek berriz abiatzeko, eneko irartekin bereziki botean. Laburra, sobera laburra eskuineko alderat eta jarretxe barren epaileak altxatu du irrea gaiteko marra etzuela pasatu. Egisko hartu du, nahi izan du ezkerretik eskuin sakatu, enekok, eta falta indu. Beraz, beste puntu bat gehiago gorrientzat. Hamabi garrena, hamabi eta zazpi. Biutar abiatzen botatzera talentan. Ezkerreko aidela, tunek ere sekatzen eskina hau, baina untxara maiten... Domeia zen. Domeia zen, puiza zen, bestenez, baina marraren gainea joan da. Tantoa zen, Eta bai gorriakak beti bizi, sofritzen balima dute ere, lau puntutara jindira. Ikusiko duzu, nola jogina zuen pilota bai. Baina falta joan dako Ibai. Guai luzatzen denekok, Ea, sartzen den aidetik. Eskuin pausatzen duen hortzen Ibai. Eta Ibaiek zangoak ditu. Hori ere badu, biziki untsa ibiltzen da kantxamarnean. Batasuna untsasko inu Ibaiek, amine egiten du baiko gehiager. Sointzin duntan, hor da, untsasko ere maiten aluntan, baina... Ez du baliatu pilota edera zuen. Sobera indar emandako eta eskapatu dako pilota hau ezkerreko alderatzen. Bai, behingoan eta Ibaiek ataka aski ertaina ina zuen. Indarri gabe, ina, eta nahi izan du ahotu eta baliatu pilota hori eta Sirilek eta ateatu zaio. Ezkerrik aldean. Eta berriz ere, bosponduen eskarta hemen. Hamairuetan dira gorriak eta 8 txantxoetan bai gorriarrak. Eskuineko aldera eta txara maiten Eneko irartek, Ibaiek indartxu.
Ibai indako izanen da, lehuntan eskuineko alderat. Ezkerreko alderat, zinez, pilotara maiten du, nahi duen lekurata. Hale, goratasun pixka bat hartu du Aigurriko pilotariak plazaren gainean, nahi du bere puleta urguntxako joan dela, eta gure katuago da pundua. Ibaiak ere txora maiten du, eta urgun joiten da bere pilota. Oltsasko pausatzen, bat, zinez, eskuineko eskualde hartan, frango urgun eta ondokoa entzin hortan. Eta ontsai bai ez, eta azken ataka almagan gainean jozin, ez da lotsatu. Eta okasionean, lehenbiziko okasionean okan dilaik berriz joan da, eta frankoki atekatu da, dira da bikaina egin du. Eta ontsak ordetuz gaineat, irakurtzeko aurkerientzat biziki komplikatia. Klasiko jokaldi bat oino, beste bat, egainenikek eta ibaientzat. 14 puntuaren zat hori, eta berriz abiatzen da botatzerat, Peio, erdirat, urgun, Ibai, untxasko ezkerraz, eskuineko alderata, hor da, Peio pilotoen biltzeko, Euntan eskuin alderata, eta eneko laburra idea maitean entzinuntan. Ze pilotea maiten duen hori kaskoan. Sartuko da, ez da sartu, dudaukan du, ez da sartu Ipeio. Untxa, erdi luzia, eskuinetik ezker, Ibaiek. Pundu bat zinez untxa antolatua inoa Ostibartaren zat. Eta pundu berri bat. Izoin untxa mugitu du, pilota, luzatu du. Hala, partidaren erdia. Angliak segatu untxa. Partidaren erditan gira, hama bosgarrena eman baitute Ostibartareko gaztek. Hama bost eta 8 ikusten duzuen bezala, hori da emaitza. Nausi Ostibartakorik. Partikulazki, bai, norbait hor eta agertzen balimada bereziki, partida lehemiziko zati urtan hasteko, bai, jaunta jabe. Artetik erraiteko, beraz, partida erditzutan girela, eta ondoko partida ere zuzenan zikituko dugula lehen mailekoekin. Baina anartean, ukan duzue emankizun bat Leirerekin eta bere gomitekin, gomita dana bat ukanen ikusteko duzuen bezala. Eta aipatuko dute, beraz, iparaldeko pilota batzordearen bizia eta aktualitatea. Hori izan da, bi partiden artean, beraz, egon gurekin. Hartuko zuela, ez da menturatu. Olala. Horaino, kibera joan behar seka aluen bezala Zirilek eta sofritzen. Ezkerraz aliontan txartuko da, eskuin pausatzen, baina nortzen. Eneko. Aliontan usten du pasatzerat, kaso entzinontan jokatzen da. Ze pilota egin duena ezkerraz. Pausatu du, denok da azke egiten motibu azkorrek, Osion aipatzen nintin klasesko eta jokaldi batzuk, uste dut ederrena hori zela, azken hori. Ez dakiz, abiadura emeikean ikusiko dugunez, bezinez. Olala, baka... Behar da, menperatu, ezkerraz egiteko hori, pausatu zela, ala, zinez, ikusiko dugu, ala, ezkerraz. Izanik heldu edo gazte gutxi dira gai direnakola, derrada botatzeko ezkerraz. Zora irrisku hartu gabe, haintzin hortan geletu da,
eta baigurriarrak urrun ziren, eta hirugarren pausaldi bat hartuko dute gure pilotariek, Ostibartarreko pilotariekin. Zuk erraiten zinuen ziloa, zinez, ziloa egin dute hor, eta mementoan, lasaiari dira, zinez konfientzia dira beren artean, ikusten dugun bezala, azken puntu juntan bezala. Indartxu ere, beraz, mementoan, bai... Bai, eta ez da ertena, baigurriak borrokatzen dira, nausi dira, behar nausi dira besoz, nausi dira jokoz ere, Ostibartar horik, eta joko arron kompletoa egiten dute, eta kantoin guziak miatuz, pilota agotuz, angliak sekatuz, derradak botatuz. Artean ikusiko dugu pausaldi denbora untan, miskat, gertatu diren azken pundu edegenak edo biadura emekian, lau gazte horiek, txakusko pausatu zuen aintzin hortan, Ibaiek, Gauza ederrak ikusten dugu, bainatea. Hori da, bai, zinez, muriatzen dira. Bada gaia, gazte horietan. Bai. Eta joko egiten dute, plazer bat da. Eta plazan batzutan, gertatzen da, gaztetan ezain beste, baina gertatzen da, horren bat lago den, horren bat terdiz aritzea, jo eta jo, eta joko guti da bakatu, ez da alakurik, eta zinez partea gustagarria ikusten dugu. Zinez. Kaskolat, airetik gotu beharko, etzen autu obrena, bere... Ez da baitez bada marka ona, gibeleko bat hasten dela defenditzen airetik. Pundu berri bat beraz gorrientzat, 17garrena. Entzun dugu punduen kantatzen ere gure gibelian Jean Leon. Behitz ikusi dut sare horietan Euskal Herriko pilota bat zordeak entzatzen zuela pixkat berriz abiaraztea kantu hori izan kantuak kondatzea zen eta galtzen ari dira, jende guti dira ari kantu zigeran. Egia, denboran erri guztietan baziren. Eta hori guai bakar batzuk gai dira, guneka, eta da zinez hori, eta gure kirolan eta berezitasun bat, eta hori baitez bada behar da txiki. Jean Leon gure gibilan, bai gurriara hori da? Bai. Nola zez. Kasu egin behar dugu zer gaiten dugu, entzenta gure gibilian da, beraz. Artean, 18garren puntu bat egin dute, beraz, Ostibartarreko gaztek. 18 eta 8. Gibel, ediko hierart honeatzen, airetik ez talortzen. Ibaiek berriz kaskorat, eta Gibel egin behar zirilek untxara maiten atik. Aldi untan sartuko ez, eta sartu hori no. Io. Pilota ederatu Ibaiek. Ez, dezada sobera joa. Ai. Atik opari bat egin dako, Untxa zuen pilota behingoan dejada askitxarra bota zuen, eta Ibaiek, eta... Geran, utxa handi bat egin du Zirilek, pilotan gainean zen, nahi izan du eta pilota hori xiatu nik uste. Eta azkenian ez du jausunik egin. Eta pundu parasta bat egin dutena hor segidan Ostibartarreko gaztek. Bai, ziloa ida honditzen. Eta hamabi eta sortzi ziren, lau punduen eskarta bat zuten, eta hamabietarik hemeretzirat joan dira, 7 pundu segidan. Aian izan. Ekan nahi du, kasik partidaren lagordena. Beraz, zinez, ziloa egiten dute. Eta honditzen ziloa. Batik eskapatu dako gibeleko gaineko sare hortarat. Bai, falta. Ibai.
xarerat, ez da baitez bada markatxeja. Zaharek erten zutena, xareatik partitzen den pilota peto sanoa dela. Hobeda xareatik urtzia lujera baino. Hala, bederatzigarren pundua beraz perdentzat. Eta emeretzi Gorriak Ostibartareko ekiparentzat. Zinez, botatzen du, bereziki, bere kursa berezia da, abiatzen da, halako geldialdi bat egiten du, eta berez abiatzen da. Hori da, azkenean, ez da behar eta agont klasikoak, sakean, importantenak dira azken bizpairu urratxak, hori da. Eta hori egin bat untsa egiten ditu. Ustentu zure gazteak bazutan, eta kriston eta bitezian, eta sartzen direnak, sakatzerat, eta gero azken urratxetan kasi geldik, alderantzi zizten dueneko. Eta lehuntan enekok antzinoktan atakatu du, baina magaren tinta entzun dugu. Reusita ez da hor, bai horrek entzat. Ez. Usu, denen behar abazularik ez da deus sartzen. Eta lehuntan, hori da. Bai gorrearen dako, pena. Zinez irudi edera ikusi duzue hor, hemen Dono Martiritik eta Eltzarruze kaskoa ikusi duzue. Zinez, leku ederrean egina den plaza, eta behar da egan plaza edera dela, zola ere edera dela, bina basturrak ere, untsa antolatu dituzte, dituzte arbolak emanak eskuin eta ezker, eta zinez basturrak ere untsa antolatu dira, eta leku eder bat egiten du ez bakarrik plaza, ez bakarrik pilota plaza, bina basturrak ere untsa antolatuak, hemen basturrean egin dituzte jokoak aurrentzat, eta itzala arbola batzuekin, zinez, aipatuko daukun bezala ondotik obra haundia eta edera egin duten hemengo hautetxiek. Lana ina eta untsa ina. Abiatzen da botatzerat peio otar beraz urrun Kino egin duen ez dartu. Txasko gibelo inoi baiek. Eta defentsan alduen bezala Ziril. Kino gibel izanen da, Zirilen zat. Eltzen bukurat. Eta aldura bere laguntzera teneko. Horre mire egiten du, Mire egiten du, airetik hartu behar, alduen bezala. Eta baita espada marka hona, bina mementoan. Ai. Memento batzen, baina ez du iraun. Eta berriz gorri izanen da pundu hau. Hogoita bat garen aldikotz. Bizbairu aldizkusi dugu, nik hori xantza bakarretan hola, eta entzatzen da, jokoan hasteat, rusitai gabe mementoan txaurik. Hori da, dinamika honean edo txarria malimazira. Gauzak ateatzen dira onerat edo txakerat, hori da. Eta ez dugu ikusten nola galtzen ahal luketen finala hau gorriek. Txilida partida menperatzen dute. Ostibartarrak zinez gaitzeko impresionia egiten daukute hor. Hartzen izan notetan, 6 berdintziren, azken berdinketa egiten 6etan. Eta hor joan dira 6etarik hogoita baterat, ez 15 pondo egin duzte, anartean estek bakarrik 3 egin duzte. 15 eta 3 egiten du azken partzela honetan, beraz. Zinez ezaguna, ziloa hondi bat alere. Eneko kere maiten mugurat. Ibaiek beti indarzu giberat. Eta eneko gibelka bino. Alde honetan ezkeri izanen da Zirilentzat. Eskintzin hortan. Alde honetan untxaukando. Untxo ere mando. Untxa, takapoita, Zirilek, pilota ere gauai, ahotzen du, erba altura ez aski baliatuz.
Baigorriak horre dudan, kasik bat besteari behatu dute dakitiko norren zen pilota horrentzeka. Eta horre airetik, defentsan haluen bezala, eta pilota edera goinetik hartzen. Eta behar auto berena plazan. Xaxiril. Ona errandu. Ona errandu Gilberrek, ondon zuen, beraz. Bai, doideitaik, hain zeurre, merexi zuen, Zirilek jokaldi hori, Hamarren pundua Baigorriaren zat. Hamar eta 21. Kuraia emaiteko, nahiz haizea ez duten alde Baigorriarek. Ikusten dituzuena irudian. Fritzen dute, bentuan ez dute ikusten nunden ziloa. Bai, horlakoetan, lotu behar da, eta gian behar ba, eta bestek ere apaltzen aldira ere, zentat, guai arte hozti behar denak untsain natuzte. Airetik lotzen, Niko, ez usten du aldiunta. Eskali gatzen da. Ejaldi bat egiten du entzin hortan. Jango lehuna emaiten du entzin hortan. Batzutan, lejaldi bat egiten dute bi entzinekoek bereziki. Untsa emaiten. Niko entxeatzen da jokona hastea. Eta hor eta kausitu du. Uzbatina azidio eta ibai. Harrotzen dute jokoa, sekatzen dituzte, badakite ez dituztela indarrian ukanen punduak, beraz entzin hortan nahasten dituzte. Harrotzen dute jokoa, eta benetan biga segiten egiten dituzte. Untsa da, hor dira, borrokatzen dira, ez dute amore maiten. Iruzpala upondu gehiago iten albalimatuzte, hor dira berriz. Oita bat, ameka bainta hilaundia da, amarpundu, behar da pentsatu ere, batu zela kasik amarriteko ino, eta hosti berterek, eta amarpundu iteko, behatzipundu iteko, eta plazan duzi zeten alda. Indartxu, Rontxasko, Zirilek, gibelkatu behar Piok. Minurun, antura gehioekin, Ziril, behar ba, estapen hortan etzin, behar ba, aski baliatzen mokoa. Alturan aldetik behar ba. Untxasko, zoin edera. Untxasko, zinez guri sokumuntan, marratik urbil. Untxasko hori mando. Biadura emiken ikusiko dugu entzinuntarik hala. Piuta bai, Untxasko bai, hartu du. Eta botoilaren marraren segituz, joandako katzerat ezkerreko aldeuntarrat. Hori da, perfekzionian jo du, pilota Piok. Hogoita bigarren pundua beraz gorrientzat, hogoita biga eta hamika. Pilota abiatuko berriz botatzera eta eskapada. Pilota edera, Zigilentzat, defentsan untsa, Ibai. Dugu ikusten dugu arasteko plazak bada hori. Berri baita, zinez haintzin hortan, denak ere gutxi edo aski legatzen dira. Ahun lehuna egiten du, zimenta honek haintzinean. Zinortan, jokatzen da, Ibaiek biltzen du, Aututxarra, Zirilek, zibar zuen hori. Joko hain zinortan gertatzen da, liuntan. Ibaiek ez du altxatzen nahi zuen bezala, eta berriz gibeleko aldera tarbiatzen dira.
Baina entzina hori hautzen oino. Baina hori da Ziril. Aldi bat gehiago lugean. Lehatzen dira entzina, remarkatu dut, behin baino gehiago gotan dira. Bazuen hori nahi izan du defenditu airetik eta Zirilek. Laguna hor zuen, Gibelean, usten altzuen pilota hori. Eta berriz ere gure izanen da pundu hau. 23 garen alikotz, 23 eta hameka. Pausaldi bat hartuko dute gure pilotariak eta emeki joiten dira 30 buruz gurriak bereziki. Artetik erraiteko, finalak segitzen ditugula orain esku-uska. Gaztetan eta lehen maila, baina haste honetan, ondoko egunetan ez dazkitzuzen egunak, baina izan dira iparaldeko pilota batasunaren finalak eskun eta ezker, bai esku-uska, bai modalitate desberdinetan ere, bai dela hastea eta izan dira partidak eskun eta ezker eskualegi guzian ondoko egunetan. Badakit gazten finalak izanen dira heluen larun batean bidagain ez balima ez oker, Xan? Hori da. Ez ditut sobra gogoan hartu, behar bigarren mailekoak zuraiden beharra dira, ez dakitzu zen noiz? Mezperan, egan ezake? Hortziale hartzean behar bada. Uste dut baietz. Nazoetan nahi du bigarren mailekoak baita ere junior mailekoak. Hori da. Zuraiden jokatuko dituzte, eta bihar amunian beraz bidarren jokatuko dituzte bai xitoak, kimuak eta gaztetxoak. Hala esku-uskaren dako amaile koentzat hasteko eta behi mailakoak ere, suarzea, hariko izan behar dira ondoko egunetan horrein di. Hori da, eta beti, gazte final horitan ere beti bada jendea, eta jendek maite dute, eta ikustea, eta ondoko urteko eta pilotariak. Egia, beste xahmat badute hori, gazte horik, eta egunetik egun sartia dira pilotan. Emozionean hitzikin hartzen dira, eta usu gozatzen da. Gazteak erraiten zinuen, osten erraiten duzu, ono osti bartareko horiek, bakarrik gaztetxoak dira. Bai, gaztetxoak dira. Beraz, ez dakiten lurten nola iko diren, minan zinez deia irabazti bali badute hor gaztetan, ez dute gauza handirik erakusteko maila hortan ez ikusiko, gazteak dira hori, no? Ikusiko hori berantxako. Hale, helguira beraz plaza hontarat ikusten duzuen bezala, pilotariak ere berri sartzen dira kantxan, nahiz eta igorriak deia hortziren, osti bartareko berri zeldu dira, eta horiek ukan ditugu botean beraz. Eta emaitza dugu, 23 beraz gorrientzat, eta hameka igorriak entzat, perdez. Uste pilota aldatu dute, Zixago da? Berriago da eduriz? Berria. Bai. Untxara maiten gibererat eneko irartek. Ezkeraz ibaiek hartu behar. Eski gurutzatzen. Bai, txasko. Zerra librea, Eskunaz, pileta. Eskuinare. Nibela bino, bera intzineko hor da bazterren akotzeko. Eta untxaera maiten du eskuineko aldera eta. Ai. Eta eskuaikin hutsiten mareruski. Eta bai, eta intzineko jokaldian peiok sartu zen airetik. Gero, igorriak pizkat nahasi dira, Ziril eskuin defenditu du eta utsa egin. Lekuz kanpo zen pizkat. Eta 24 puntua beraz. Osti bartak gaztentzat. Txaurun, Ziril Rambel. Urrun, ibaiak egiten duena pilota bai, alduen bezala Zirilek.
Edera. Eta, segitzen du puntua, segitzen du. Ongi, untsasko. ongi. Untsasko. Bon, Cyril Ramelek zinez irriskua hartu du giberetik joiteko entzin hortarat? Bai, ataka biziki hona indo, eta kriston pilota ateatu du, peiok, eta bigarren pilota gero eneko biziki untsabaligatu du, eskuin iorriz pilota hori, eskuin moztuz, tanto zinez hona bai hori. Piatura emikian ikusten duzu, pilota bildu duela anlu zuen bezala, gero eskuineko alderat, eta pundua egin espaditu, bilu alizan pilota hori. Hamabi pundu beraz berdentzat. Pilota berriz kanbiatzen dute, esan iduriz? Bai, bai. Osteko pilota behar ba? Uste dut baietz. Bai. Hala, motelagoa nahi dute. Akite sofretzen dutela gibeloktan, beraz dute bizitasun txobera nahi baigorriarek. Cyril Ramal, untsa, ezkerretik eskuinenat, eta pilota hau ateatzen da, gure intzinean Gilbert Dukazuk erranduen bezala, ateatzen pilota hoi. Zama irugarren pundua izanen da, maiko gerrentzat, eta beti hogoita lau, ostibartarrak eko pilotarientzat. Eneko hirart botean. Kasu ezkerrekoan lehuntarat, pilota, ezkerra zena maiten, eta urgun hori baiek. Aluen bezala, Cyrilek. Gainetik, nik beti ikasi dut ez dela apantzaik egobrena, plazan bereziki. Zaila da. Egia puñoa biziki hona dila, peiok. Ale, jokaldia biziki lanero, da. Zaila egiteko. Konfidentzia sobera bazuen, puñatik hartzeko, eta... Bai, pumpetik apuñoz plazan zaila da. Airetik sartzea bai, behar ba, aixexo du. Jokaldi bat ere bizkiuntzamen peratzen duena, airetik sartuz. Eta baigorriarrak ari erdietarat hurbiltzen, hamarauetan baitira, are mesi dute arere hamabostogoi bat puntu egitea. Bai, dudai gabe. Baina, meguntan ikusten nola ahenguratzen alituzten da ostibartarak alere. Eta berriz kaskorat ez maiten enikok. Hortan kasua jotzen jokoa, urgon jo egiten oino Cyrilek. Hortan txatzen oino agotzerat. Ibaiek ere untsa maiten egin zintan. Biak orziren. Garra mintzatu dira, behinan... Cyrilek aldeina zuen, uste. Eta eneko partitzia zen. Ezin izan du baztertu. Eta horra muru ez dute bate, unkitu batez beste pilota. Hori da, penaz, eta biak kartzeko gizan zuten hori, pilota hori. Hala, akidura pixkat ere bada, eta behar ba, bideiak ere ez da inargi. Hala, ikusi duzun bezala, batez bestiak ez du unkitu pilota hoi. Eta berriz zuzeneko erat heldu gira. Azken 5 puntuetan sartzen gira ostibartarrentzat. 25. puntua egin baitute 25 eta 14. Eta berria hori hartzen, ostibartarrek kopilotariek. Ostiko urapen txotzeko da. Guzkia ere berri arteatzen dauku.
Entzilortan uzten. Atakatzen entzilortan. Hor da, Peio otar pilota honen eramaiteko. Eskuineko alerat, Peio kuntza eramaiten. Bai, atakatzen ezkerreko alerat agatik, baina Ibaiek ere manen ezkerraz. Eskuineko alerat, eta bai, aldiuntan gauzitu du pilota hoienekok. Bai, eta kustentuko eta bai gorriarrak eta alduten guzietan eta iniziatiba hartzen ari. Irrisku gehiago hartuz behar ba, eta gauza honak egiten ere. Hala, oai dugu erdi ura ipatzen ginuen bostetan baitira, eta segidan jonen da pilotaren aldatzerat eneko irart, bostiko pilota zahartxago baten hartzeko. Nahi, entxatzen dira, ikusten dira entxatzen eta iniziatiba hartzera jokoan. Jokoan hasteat, egia egan jokora klasikoan eta ahon nausi agertu dira guai arte hasteko aztribertagat. Untsa da ikustia hori, gazte horik, ez amore maiten eta borrokatzen. Aztribertako ere maiten pilota bai. Urrun hori no, baigurriarrak aldi bat gehiago plaza hontan. Eta guntzirarik bizten da neke dela atakatzea eta punduen txeka joitea. Eta alere entxatzen, Baiak utxeko fitzen du. Bai. Sobera motela zen, sobera joa, eta nekon ataka hori. Aldi honetan ez du untxaka usitu Piok. Eskuinetik eskuin, untxa, eneko. Eta Pio egiten da seka. Airetik. Eneko, domaia, hori zen, bai. Ideia hona zen. Eskuin nahi zuen pausatu, baina eskutik eskapatu dako pilota gai. Joko hor zen. Aintzineko jokaldian hor eskuin bota delaik ziloa edikidu. Aintzinean hor eskuin, nahi izan du pausatu baidetik. Eskapatu zaio, botoilan. Domaia. Hori da, irrisku gehiago hartzen dute, hori da, gainera hor da, ez da beti errez eta denak hautsitzea. Entxatu behar dira, alabainan, puntuan egitea, eskun eta molde bat eta atero besterat. Dudai gabe. Bainan, ikusten dute deskarta agundia dutela, eta besteak 30 horbitzen ari dira, beraz entxatzen dira. Jokoaren jagotzerat, ez da beti errez. Ez da beti errez, eta nahi duzu zerbait kambiatu jokoan. Irriskoak hartzen duzu eta denak erreusitzia, zaila da, Ebo, uste dut, joko dela, ez dute jauz galtzeko. Hori da. Bai, ezpiti goiti hori no, urgon eskuineko alera eta enekori buruz eta berriz beste maiten dako. Honetan erdian du. Eta ezkreko alderat. Aire zalduen bezala enekok. Unoino. Ziril defentsan atxikitzen du momentuan. Hori joko pulita. Baina besteare, ez da alfega apaintzaik ere. Ezkera zaldi untan Ibaiek. Neko entzatzen, zigin entzatzen agotzerat. Eta bizira pilota. Kasik doble bestutuzte. Pilota edera pilorentzat. Jana zuen joaintzin pilota hoi, jana zuen. Bere buruan eta oromuru eskuko falta bat egin du. Eta maiz gertatzen dela hori eta sobera ideia badielai. Espairu gauza pastu dako burutik eta... Eta bost pasei behar da. Idei bat ukaiteko orde eta bere burian informazio sobera asko zen eta jena hasi da. Ikusiko duzu pilota edera zuen, ez da liuntan,
Ez, ere maiten dute, segituko du. Ez, entzineko pundua zen, ez, hori zen bakatu. Zaklite diautzin du, menen pundu hau zen. Ale, abiatzen gira berriz botatzerat, beraz, eneko irartekin. Ale, elburu zatua jogoitantuak, bai gori gantzat. Kaso ezkerreko alde honetan, bizida beti. Ibaiek ezkerra sartu behar. Entzinean maitan, Irilek baina Ibai hortzen, eta altik. Opari bat egiten dako, zinez ateatzen da... Espaniko partez, Ibaien hautsa. Eta pausa bat hartuko dute pilotariek. Ikusten dugu, azken tanto horitan. Jokoa biskat horrekatuagoa. Mazazpigaren pundua beraz berdentzat, bai gorriko gaztentzat, eta horantenan ikusten duzu beraz Ostibartareko pilotariak. Emaitzarekin, hogeita zazpi, ez hogeita sei bat. Hogeita sei Ostibartarentzat, eta hamazazpi beraz bai gorriko pilotarientzat hori da. Ea gaidien, bai gorriak horik, eta goi arte joitea. Egeran partida eskutan dute, Ostibartar horiek, mehal ere azken tanto horiek inbiak dira. Ez tia beti errexenak. Lau gelitzen dazkote. Eta berezik ikusten dilaik, porta eran aldetik azteko baigorriak horiek borrokatzen ari. Partida berdinean baliz bezala. Baigorriak ere aholku emaiten lainan, nolaz ez? Jaten ere, importanta da jatea, olako horietan, hainitz energia galtzen da, ez den hain bero, beren importanta da jatea, eta berriz indarren hartzeko, gauza sukratuak, bereziki hori da esan? Hori, sukratuak ez sukrea utxa eman dezaun, eta iraupeneko eta lasterketan ibiltzen diren gauz batzuk ere, edo fruitu pasta batzuk, edo... Anitzek ere maitetuzte bananak. Ikusi dugu, gorriarek banana jaten, ustean duritu daut. Ponduetak batzu ikusten ditugu, hor berezikiago pilotarek egin dituena gainetik. Edatiare, importanta da. Regularki, urupaldeat. Pilotariak berrizen dira kantxarat, plazarat, eta berriz behatuko da beraz botatzea tamazazpigaren aldikotz eneko irart. Urgun eskoineko alderat, pilotari buruz. Cyril, gora. Pilotari dira okanen du Cyrilek zeginen du urgun jo eginen. Ibaiek indarrak emaitean, hadat joiteko pilotoren txeka. Zirikenen emaitean, izugun den. Beren dako izanen da oino hau. Eskuineko alderaten emaitean oino peiori buruz. Untan labur, ean peior da. Gorriarrak gilean, eta pilota edera peioren zat. Ez du entzina atakatzen, ezkerreko alderat. Ibai sartzen da alde honetan, ukun gibelerat, gorriarrak alduten bezala defentsan airetik. Ezkerretz pilota edera, baina hor da gorriarra. Alde honetan, hor dira haino, are. Kasu ezker. Pilota emaiten duena haino.
Agotzen du jokoa eskualde guztietat, digu azte horrek. Lo indartxu, defentsan Baigorriarrak. Dejada ikarak. La. Segitzen du pilotak? Ez, bi punpe egin ditu. Doble. Zinez, Ibaiek untxamen peratu du oino puntu hau, bururatzeko, bere lagunaren laguntzarekin biztan dena, baina azken bi pilotakarak berak jo egin ditu, untxasko egin du. Eta bi punpe egin ditu hor Baigorriarrak pilotari ezin biluz. Eta lurrean da gauziba, sofriten dute Baigorriarrek, zinez, Osti Bartarrak aintzinean dira egun, eta nagusi, eta partida polita ikusten dugu. Goita zazpigarren... Aniz gauza hon ikusten ditugu, plaza bizkiuntza bariet zeute, pilotari horik, kusitugu tantok airetik, kusitugu tantok ezkerraz, dejadak, erdiruziak, plazako joko kompletoa. Asko gutxe egin du pilota bai, eta pilotarek gibea eloino. Pilota arduiten giberat pilota horren txeka, Zirilek pilota edera urgundera maiten. Zinoktan atakatzen ono Ibaiek, baina aldiuntan untsa ere mandu Baigorriarrak. Airetiko ino alduen bezala Baigorriarrak eta pilota bizida mementoan. Untsa, Alako efektu bat eman dako nahi zuen leharazi pilota bai bere eskoren gainean antzino jantan pausatzeko. Hori da, me behanta pixkat zuen eta enikok. Enikok ez du lortu. Gaitzeko pilota bildu du eta peiotarek. Ikusiko dugu abiadura emikiak pilota bai. Erdi eskapada indu eta hor Zirilek eta peio ernezen aintzin hortan. Piskat beranta zuen ikusten duzu bezala. Hazen duzu esan. Beranta iri zuen eta Mariuski aspirat joan da pilota bai. Horrek nahi du hogoita 8. puntua egiten dutela Osti Bartarreko gaztek. Eta 17 beraz Baigorriarrentzat ikusten duzuen bezala. Eta emaiten duena hori gibelartarat. Eta eneko defentsan. Untsa, peio. Ibaientzat pilota edera. Untsa ere maiten enekok. Izen atakatu behar liuntan, ez zinez amarraren bizika azpiko aldera joan dako, eskapatu dako ez. Itxus, utxa hundia zen. Hale, hemen 8 puntu, egin dituzten hogoiak Baigorriarrek. Ez ditu denak untsa egiten, alere, bida. Hale, hemen lukete hogoi bat puntu egitea alere Baigorriarrek. Oino gelitzen dazkote. Eta Osti Bartarrentzat biga partidaren maiteko. Ipatzen ginuen gibeleko jarleko horiek ez zira betiak, horrein untsasko betexak dira hasteko lehen mailako partidaren zat. Jendalde ega hemen, Horreita restan dutzuet beraz zuzenean ginela, igande hartxalde untan, eta leireren emankizuna, leirekin eginden emankizuna segitu ondoren, zuzenean ikusiko duzu duela lehen mailako partida, hori berantxako izanen da. Aian artean, gazteak ari dira hemen, eta mementoan, segitzen du pilota puntuak bakatu, eta dudako jazen ezkreko aldat, baina Gilbert Dukazuk errandu segitu behar zutela. Haintzin hortan jokatzen da, aldiuntan, oino.
Ibaiek... Beste huts bat, Ibaiek. Ale, hemeretzitan, nidira horbiltzen goietarat. Baigurriko gazte horiek, hemeretzi eta 28. Agotzen eneko irartek alduen bezala intzen hortan perunduen txekatzeko. Zigileak urgun gibelat gora zen bainan bagnean. Ibaiek ze pilota emaiten duen oinu gibela alde hartarat. Kaso intzin untan, peio kuntsa segitu du. Eskuduko alderatora dagoa ez, oinu ezker, eta Ibaiek bilduko du ezkeraz. Erdi utxa. Oinu kontsegitzen du pundua, kauatik haure barnean da. Ezkerretik ezkerreat Ibaientzat, kaso Ibaiek zer egiten du, urgoinu egiten. Eta bai urriarek indarra egiten pilota horren maiteko. Peio korain, oinu urgun, Sufritzen ari bai horriarrak. Plegatzen, ez hausten momentuan. Ez da sariztatu izan. Domeia da etzen, frango gibeltzen, baina etzen baita ezpada idea txarra, onagi maritz ez dakit hori zalen ziren ez Ostibartarrak, ez naiz baten esegur, Baina falta zen horrek eran nahi du azken pundua dutela baigurri Ostibartarko pilotariek. Eneko hasia zen ikuste. Eta kusala pili hori du, ataka hori. Azken aholkuak emaiten pausali bat hartuko, pausa bat hartuko duten ez, eta azken pundua duten. Hartu dira hemen Ostibartarreko pilotariak akitua dira, eta pausa baten merra barutela, oino, partida honen maiteko. Hemeretzi eta hogeita behatzi. Ikusten dugu partida hona, bainata, mail biziki honeko partida. Eta gustagarria. Eta ikusi ze adinetako adien eta gazte horik eta plaza egiten du, hori ikustea. Jokoa ikusten dugu, partida bisi-bisia da eta plazera hartzen dugu. Ikuste kasik horren bateterdi jokati haute, badakite gogortzen, horren bateterdi xuxen ikuste. Azken haukoak emaiten gazter. Eko ere ikusten duzu, nombrean dindela beraz partida hauen ikusterat. Bai pilotan atletik, bai ere kuriostatez zendako ez ikusteko plaza edera hau ikusten duzu emezara irudietan. Osten erraiten ginuena, zinez, arroa ere, argunta alde dute, bada haizeño bat, goxatzen dituena bazterrak, ez den hain bero, eta zinez, gustagarria da denentzat. Bai pilotarientzat, pentsa dut, ez da sobera bero, bai ikuslairentzat ere, eskuineko alde hortan kokatu dira, nahiz eta iguzkia baduten, binen iguzkiak ez ditut jabatzen. Ez da mingarria gaur. Ez da sobera, xapeladunik eta hola, zinez, soportagarria da. Hale, dingintek pilotaratu aia. Abiatzen da, botatzera, azken aldiko atzepeio otak. Ibaiek
ezkerretik eskuinerat eneko hierarti buruz, binen unek untzara hierdesten momentuan. Laburrago ezkerreko alderat da zigirentzat. Pio jomeak pilotoren txeka untzara maiten. Pilota edera zigirentzat, zer egiten du ez? Du azpitik, zuen gibelkatu nahi, benan ez. Airetik azpitik dega da zaila. Zaila nahi izan du jokaldi bizki komplikatu batekin, Peiok azkentan tortan. Orain dugu, hogoi garen puntu aipatzen ginuela, zinez merezi dute. Merezi dute, ginute zilua, untsasko egintu zilua Ostibarteko pilotariek, baina baigurriarek atxiki dute alere, partida onar eman dute. Eta joaneko partidaikin, muntzeko partidekin, 30 eta 8 finitu bali mazen, aldi untan zinez emaitza pulitagoa erakusten dute baigurriarek, eta zinez merezi dute. Haitik ez da, lotu... Tejada, Xiril, bikain. Untxa. Ale, 21 garen puntu bat eraz. 21 eta 29. Batzen da botatzerat, eneko eskuineko alderat, peiotarek onerat. Txasko hemen, kunetik ezkerrerat. Baieko ino pilota gaitza emaiten gibeleko alde hortarat eta Ziril, 25 majaren gibelean da. Eta ez da denetan izaiten ahal, untxasko ere eman, eta hala, txarloak entzuten dituzue, beraz horrek nahi du, Ostibarreko aldera joanen dela xapel hau, gaztel hau, 2024ko udahuntako xapela joanen dutela, beraz, Peio Otarrek eta Ibai Etxeberri Borteirik. Zinez, partida gustagarria. Gu ez dugu goitatuko sarien emaitia eta hola, naiz eta luzatzen baduen behar elgerizketa bat eginen dugu ondotik, partidaren emaitzaren ondotik, emankizunaren ondotik. Baina istantzian joanen gira leireri buz, eta hor okan ditugu gomitak, iparaldeko pilota batzordearen aktualitatea aipatzeko. Zala, gu hemen egoiten gira, esan behar zerbait trago bat eran dugu, ahen artean, eta jinen gira istantzian berriz lehen maileko xapelketaren segitzeko. Mileskersan eta behar arte beraz, zuri leile hitza. Lehen partida bukatua da, Ostibarre Zaharrek segiren kontra, partida eder bat ikusi dugu, eta erran bezala, hemen dugu gurekin Manu Arizmendi, Donamartiriko autetxia, eta plaza berriunen berri emanen daukuna. Hain zuzen ere, Donamartiriko plaza ahaberritu duzie, eta lehengo plaza osoki bota duzie, plaza berriuni lekia usteko, eta ingurua ere berritu duzie. Ordean, nundik, nola sortu da proiektu hori? Beraz, proiektu hori sortzen da Erriko Kontseroaren ekipan. Plaza ahaberritzea gain aipatu da eskola kanpoko gunea berriz pentsatzea. Eta ere, belaunaldien arteko joko espazio bat egitea. Bikain, biziki ederaden lekua da, azteko arribatzen girela garbi, polit, eta plaza inguruko banku horiek, iduriz ikusten dira ahiz egina direla, eta banku horiek plaza zaharreko murrutik abiatu dira, zeta erran duzun bezala bota duzie eta bankuak egin, eta nola ukan duzie ideia hori plaza berriz erabiltzea.
Gerraiteko lehenik ezan ez da baita bat egon dela plaza hautsi ala ez hautsi, eta beharra ikusiz hautatugu plaza berri bat egitea, neurri horrekin eta argia emanez plazaren inguruan. Eta plaza zaharra erriko ondarea izanki atxikia ginen argi horik berriz erabiltzea, eta ikusten duzien bezala argiak ikusten dira plazaren inguruan eta jokoetan. Bai, garbiten du, ahunt polita egia ezan, taulako aroaikin, oino gehiago ateratzen dira. Hori da. Eta hor plaza berria, zuentzat plazer izan behar da, gaur bezalako ekitaldi bat ukaitea Dona Martiren, gainerat bestak dira. Bai. Hor nola finalen egezibitzea, nola hartzen duzue, zuek egitar gisa? Biziki konten gira, holako final horiek egezibitzea. Hore handi bada guetako egitaren dako, eta ere denek bat pilota taldean dako. Eta ara, momentu goxo bat pasatzeko erriko gazteak eta pilota taldea elkartu dira, eta ara, izan dira taloak saltzeko, ostatua eta musika, giroa on bat prestatzen dute. Bai, jende bildu da, azteko, polit da, eta plazer da horren ikustea. Eta Dona Martiriarek, ordean egin duzu denek bat pilota taldean ziztela, zer lotura dute pilotarekin? Plazan jende biltzen daun, xalaz, nola da? Beti danik Dona Martirin pilotariak eta pilotazariak izan dira Dona Martirin. Plaza gehi joko gunea ekartzen du egun dinamiko berri bat, jendea etortzen da plazan eta izan gazte edo zahar. Plazer handi bat egiten du jendea ikustea, eta azken asteetan ukan ditugu ere bepilota partidak, eta jendea kontenta hemen ditia eta guetako plazer handi bat. Bon, proiektu edera eta bezain dinamikoa ikusten da, azteko bibaziak, zinez proiektu edera errandutan bezala. Araiz segituko duziola Dona Martiriarek pilotan segitzen. Eta orain erreportai bat giratuko dugu egan bezala. Orduan Jean-Michel Garaiari buruzko erreportai bat izanen da, egia egan 3. mandantua da Iparraldeko pilota batzordean dela, orduan 12 urte egiten du, eta kanaldude Jean-Michel Garaiaren berri hartzerat joan da, orduan ikus dezagun erreportai hori. Arri Xabaletako auzoa da, Bakartie, endaeko Bakartie. Hemendik 200 metro sortua naiz, denda batean. Eta frontoi horietan, nire gibelian direnetan, betipitatik aritu naiz. Eskuz, hasieran, gero palaz ere, pala lodia, eta errebotian luzean, ikusi genuen bezalago izuntan. Nahiko goiz utzi du pilota, nintzen txapeldun handi bat. Baina, beti maite izan dut, zera pilotan ere bihotzian da, aspalditik. Eta gero izan naiz ere klubeko Endaiarrakeko ezitzaile bezala, bost 6 urte, eta 10 lehendakari bezala, batzordean sartu gantzin. Danielu arte izan da lehendabiziko lehendakaria, lehen endaian, egi hainitzetan bezala, 2 talde ziren. Bat lotua rubi taldearekin, eta bestia futbol taldearekin. Simpleago esateko, rubikoa eta pilota alde batetik laikoa, edo ez dakit nola erreten den, eta bestia Elizarekin lotua. Eta azkenian, berak
lortu zuen talde bat bakarra egitea pilota zaritzeko. Izan dira nire azken finalak, aurten, udakoak. Hauteskundeak izan dira gero batzordean, departamentuan, Akitainan eta federakuntzan. Dena urte bukaeran aintzin izan behar da dena bozkatua. Orduan guretzat izango da irailaren 14an, uste dut, laun bata. Eta hor utziko dut, bada talde bat montatzen ari dena, segida hartzeko. Normalki Henri Errandona ari da bere taldea montatzen. Eta nahi badute laguntza pixkat eta pres naiz hor sartzea, baina lasaiago, 12 urte lehendakaritzan lan handia da. Uste dut pilota beti bizi da Euskal Herrian. Zaharrak esaten dute, galtzen dela. Kopuruan osongi gera, 6.000 lizentzia, gazte hainitz, gure batzordean. Eta antolaketa ere aldatu da hainitz 10 azken urte horietan, zenta lortu genuen laguntza handi bat elkargotik, eta hasi ginen 27an edo 8an ezitzaile batekin, proiektu bat montatu genuen eskoletan aritzeko, txikiei pilota euskeraz presentatzeko, zenta lortu genuen akordio hori pilota eramatea eskoletan, baino euskeraz. Gero laguntza pixkat handiago kan genuen eta guain ditugu 3 ezitzaile eta bulegoan ere 2 gazte sartu ditugu, bat zera ezitzaileen antolaketa eta klubeko harremanetan sartzeko ere neska bat, eta orain dela 2 hilabete beste bat komunikazioa eramateko. Eta lehendik ere 2 baziren, orduan 7 langile dira batzordean. Orduan lan handia da. Lehendabiziko gauza marrazki oso politia dela. Bada ere bertso puska bat hor idatzia, oso ezaguna etxaunekoa, zer litzateke Euskal Herria pilotari gabe. Ni gaur egun pentsatzen dut alderantziz dela, zer litzateke pilota Euskal Herria gabe. Hori da. Gogoetatzen nahi. Orduan ikusi dugun erreportaia edera Jean-Michel Garaiajetaz, 3. mandatua eta 12 urte lehendakaritzan Iparraldeko pilota batzordean. Eta orduan erreportaia hortaz bihitze jaiteko eta Iparraldeko pilota batzordeko behien hartzeko. Nola ez gurekin Henri Errandonea, pilota batzordeko idazkari nagusia. Egunon, Henri? Txaldeon leire. Badu aspaldi? Ia da. Orduan ara erreportaia hori ikusi dugu Jean-Micheli buruz. Orduan hauteskundeak urbiltzen ari zauzkitzie, irailaren 14ean. Hori da. Bulego aldaketa. Jean-Michelek usten du, 12 urte lan egin ondoan, gauzak mugiarazi ditu, egin ditu hainitz gauza, nola prestatzen ari ziste hauteskunde horiek? Enuke janen usten duela, zointa txikitzen du ere izango bat barnean, txikiko dugu gurekin, 2 urtez izan dena lehendakari, ez da hola joaten al eta usten al kolpez. Egia da, talde berri bat gertuko da, normalki, izanen die, gutxi gora bera janen nuke 12-14 berri, azken aldian bezala. Eta hor ikusiko dugu, gaztetasun gehiago, bultzada berri bat emateko pilotari, nahiko lan indagoa jarte berak erranduen bezala, eta ikusiko dugu ondoko urtetan jan berdin izanen dena. Ikusiko dugu aipatzean bahne sartzen zirela asmatzen dut orduan. Bahne hortan egonen zirela. Dianeko baditu 2 mandatu iten ditutela, 8 urtein ditut idazkari nagusi bezala, eta behaz bai segituko dut, zointa plazer handi bat hartzeut,
egia da, lan biziki interesgarria dela, naiz eta bolondresa egain, ez gira pagatuak lan hori egiteko, beti azpimarratu da. Plazera deno, egiten da. Hori da, ez da mugarik, plazera delaik, eta hortarako, hainiz gauza badi egiteko, eta hainiz egin ditugu, baina gehiago badire egiteko. Ikusi dugu, Jean-Michelek ere jandu erreportaian, 12 urtez hainiz gauza egin dituzie, gazten alde, pilotari bultzada behi bat eman diozuela, ere azken 2 mandatuetan segur, hasteko zuek ze bilan egiten duzue Jean-Michelen 3 mandatu horietaz. Lehenik eranen nuke guk lehentasuna eman dugula gazteeri, aurrieri, asiberrieri. Eta hor, asmatu ditugu, edo ezagri ditugu dispositibo berriak. Asiberri txikiak, izan ez eskuzka, izan ez xisteran, edo zoin jokotan, izan dezaten ingurumen bat baikorra pilotan segitzeko. Gure arrazoa nausia da, aurrek hasten dielaik, hainitzek uste adin batetik goiti. Eta helburua da, aurrak egon dadin, pilotan, jokatzen. Eta lehentasuna horreman dugu, behaz aurreri. Gero, aurrek behaute ingurumen ona. Eta behar da, baita espada ezautu dugun pilota pixka bat bere mundutik ateratu, egan nahi du behar dute entrenatzaileek. Pixka bat edo... Bai, entrenatzaileek eta arduradunek behaute formatuak izan. Ez baita entrenatzen orain lehen itentzen bezala. Eta ez du nor nahiek hartzen talde bat, naiz eskuzka ikasteko, xisteran ikasteko, behar da formakuntza txiki bat egin, aur bati mintzatzen zan maner batian 12 urte ditulaik eta difenki 18 ditulaik. Eta hori moldatu behar da. Eta hortan indar bat egin dugu, seurazki ez dugu aski egin, nahi ginuke gehiago egin, eta ondoko urtetan hori izanen da lehentasuna, formakuntza izanen da. Eta gero, bigarren gauza, da hirugarren gauza ganen nuke, emazteeri ideki gehiago jokoak, zeinta waiko mendetan emazteak pala nahitzen di bakarrik, baina hasi zezkigu azkeneko urteutan joko garbin, eskuskan, hori, eta hori nahi ginuke bultzatu ere. Orduan, proiektuak milaka oraindik zuen buruetan eta mandatu behi horren plantan ezartzeko prest ere iduritzen zaut. Bai, bide bat asmatua izan da, bide bat asigira egiten, eta segituko dugu bide berean, guti gora bera, izan die berretasunak seguraski, baina gogorekin, segur da. Hala, zuek duzuen plazera transmititzen egeusituko duzuelakoan mandatu behi hortan ere. Ez dut sobera duda hundirik egia ezan. Eta aipatuz pixka bat ara gaur hemen gira finalen karietara, uda astapena, aroak ezpadu emaiten ere beti. Baina zer da, udauntan duzuen programa zuek zer proposatzen du? Jadanik gaur hasten da, lehen asteburua, 3 asteburu baitugu finalekin. Asteburuntan ditugu eskuzkakoak, bakarrik goizian bazen luzean azparnen, gazteekin. Eta endoko asteburuan izan die eskuzkako finalak, xistera hondikoak, bidarten, baigorrin, bidarraien, eta ondoko asteburuan ere bertze finalak. Hora, 3 asteburuz izanen die finala guziak, eta gure txapelketa bukatuko da, eta utziko du lekua gero frantziako txapelketari. Nik banuke justu galdera bat hola, baina ikusi zaroak nola diren, adibidez gaur euria balitz? Pusatzen da, ondoko egunari, izigarri komplikatua da, argita garbi ikusi behar da, gaur kanaldu demen dugu, jende heldu zaigu, abiatzen da, uria balitz, erabakiak berde hartu, dena den, uri ezpien ez da itzen al. Horan pusatzen da, bertze data bat, finkatzen da pilotariekin, noiz libro dien, eta ikusiko, baina gaur, iduritzen zait eguna salbatua da. Bai. Ara, orduan, lehen mailako finalen tenorea biltzen ari baitzauku, orduan aurkezten aldauzki guzia, lehen mailako horiak, orduan lau egi, jokatzen du amikuseren kontra, espaniz trompatzen, orduan Bitxortikoipe eta Floria Mendiburu, hariko dira Nikola Dufo eta Toma Dizaboren kontra. Nola pasada horren txapelketa horreko gean lehen maila? Jadanik biziki ongi, zenta finalian dien, bitaldeak, dudarik ez da. Egia errateko iduritzen zait favorituak ziela, nahiz eta baigorri izigarri txapelketa ederain duen azparnek ere, Beñat Maitia eta Irribarnek. Gaur, iduritzen zait bi ekipo berenak, hor diela, finalian. Errateko nor nausiteko den, zaila da. Badakigu final lagudenetan idutzen zait eta final erditan amikuzak izigarri ongi jokatu dela.
baina lau erriko ekipa izigarri azkarra da, Dizabo osatua da, finala jokatzea, Nikola Dufo biziki azkarra da, ez da erraten ala. Eta plazan punduz-pundu, iraupena da gakoa, ejaiten den bezala. Eta beste kategorietan, untxapasa dira, ziek kontentziste, ortengo plazako txapelketaz? Bai, denak ongi pasatu die, ez dugu hainbat problema izan denboraren gatik, denbora txarra izan dugu, segur da. Baina, orain arte datak errespetatzen ditugu, egutegia errespetatzen dugu, eta agian bukatuko dugu 21 azkeneko egunean. Bombe, bikain hasteko mileske jainitz gurekin egonik anji, beti bezala placer bat da. Orduan, lehen mailako finalak istante hasiko baitira eta pilotariak berotzen ere hasiko baitzauzkigu gure gibelean. Joitarazten dauzuet, orain ikusiko dugun partida amikuse lau egiren kontra izanen dela, eta itza utziko dut Beñat eta Xani partida horren komentatzeko. Nik mileske jaundi bat jaiten dauzuet gurekin egonik, partida on bat desiratzen dauzuet, eta ondoko itzorduak azaroan ukanen ditugula ejaiten dauziat, eskuskako binakako finalen karietara trinketean, eta neska goma utzeko finalak ere filmatuak izanen dira. Anartean janen dauziat ongi segi eta jo pilota. Oui. Bai, berriz atxaldeon, bigarren finalen zat behaz lehen mailako finala hariko dira eskualde batetik eta gorriz amikustarrak, behaz haintzinetik Florian Mendiburu, eta gibeletik Bitxortiko Ipe, eta bestaldetik lau errikoak, egan nahi du berdez, haiko direla Thomas Dizabo eta Nikola Dufo. Hala, partida frango idekia, piskat multzoko, ikusten zu, beraz, zuen pantailetan, beraz, lau erriko ekipa, beraz, Nikola Duforekin, eta Thomas Dizabo, beraz, zuzenean gira, beraz, Dono Martiritik, hemen lehen maileko xapelketaren finalaren zat, beti denbora gozoa, ez da hain berorik, eta eduriz, pilotarien dako ere denbora aldeko izanen da. Pizka bat beren xapelketa ipatzen bari madugu, nola pasatu da xan pilotari horientzat? Ba, ikuste dut eta lehenik amikustaren zat eta kusitugu xapelgoa belemizko partidan galdu zuten eta airetikeko ekipa baten kontra, tanto batez, Irribarren eta Ausarrangon kontra, eta geroztik nik uste denak ere manatuzte, eta uste dut eta xapelgo biziki hona egiten dutela. Urran behar da ekipa horrentzat eta urte guziz hor direla, finalerditan edo finalian, edo jaz finalian ziren ere. Eta aski logikoa da, ez gira baitez bada argitiak ikustea mikusiko ekipa gaur hemen eta lehen mailako final untan. Hala, bihitz erraiteko, hemen median jokatu baitira finala erdiak nola jokatu diren. Ebe lehenik amikusikoak aipatzen bain gintuen, beraz nagusitu dira Baigorriko ekipari Frank Elgar eta Beñat Irribarren kontra hogoi eta hamar barkatu eta hogoi.
eta aldiz hemen behian beraz lau errikoak, horiek nagusitu dira piskat bi partida berantarekin jokatu bali madute denbora txarraren gatik, eta hori frango aixe nagusitu dira, 30 eta 17. Beraz ala, orain ikusiko, finala beste partida bat da, erraiten ginuen bezala ustean gaztentzat. Berezia da, beraz frango idekia jokoa. Beraz ikusiko nola behar bat jokoa ere Florian Armendi berrik badakigu maite duela jokoa harrotzea eta jokoa egitea. Bidor tiko ipe egutiago, beti jo egiten du, zinez iraunarazten du partida. Zinez plazako pilotaria da, maite du iraunaraztea jokoa eta pundua. Pilotari gorra da Bitor, eta badaki zer den sufritzea, Bitor argina da. Hainitzera nahi du. Hainitzera nahi du, eta nik erraniko ino Zuzu haurek? Nik erraniko ino gehiago. Argin batek erranik gehiago balio du. Gero parean bigazte, beraz lau errikoak, beraz horiek ere untsa preparatuak biztan dena, eta biztan behar ba ez duten fisikoa plazarakoa, zinez frango finak banimat dira ere, zinez hor dira zenbaiten dako badakite zen dako hor diren, eta behizitua du beren lekua. Eta ipatzen intuen eta lehenik amikostarrak, lau errikoak ere ikusitugu final erditan erreski irazle. Kriston jokoa egin dute, plaza untan. Aniz joko egiten dute, Toma Dizabo gaida sartzeko airetik, ezoinlekutik, eta Nikolak ere aniz pilotak besten ditu eskuin esker, eta aniz jokoa anetzen hasten do. Haste ofiziala orain botatu dute edurua jakiteko nok botatuko duen. Eta eduriz gorrien zatizanen da lehen txakea. Zer nahi du amikustarrek jokatuko dutela, ikusten duzu emezela Florian Mendiburru pilotaren txatzen. Jakiteko zoin pilota hautatuko duten. Epaileak lehen partidako berak dira, ezan nahi du haintzinean izan dira Gilbert Ducazu eta Gerard Etxebarna. Eta gibeleko maran, goita 10 metretan aldiuntan, zenta 15 metre pastu behar baitituzte, lehen mailekoek. Beraz, goita 10 metretan izan da Dominik Etxemendi, hemen lekuko Dona Martiritara. Plaza edera ikusten duzue, lau erriko pilotariak prest, baina lehen... Eta jende biskat ere eta joan da bi partiren hartzean trago baten hartzeat. Erramear da hemen gauzak bizikuntza antolatzea direla. Dona Martiriko pesta dira ere. Eta karia oktarat eta gaztek eta edariak eta janariak eta saltzen duzte. Enostuko partikatu dira, enostuko gaztek egiten dituzte lekuko gaztek egiten dituzte edariak eta denek batekoak, alainan denek bat baita hemen Dona Martirin, heiek antolatzen dituzte taloak. Denek bat biztan dena lehian hemen Dona Martirin, nolaz ez, elkarte dinamikoa, Kristofegi eta Maiterekin. Eta Dona Martirin izanez, nola ez aipa eta denek bateko pilotari behar bafamatuena, Thierry Arizmendi erritara. Eta bai. Usi dugu hemen laneko gaur. Gure parean da, judietan ez dugu ikusten, baina gure parean da, eta seurazen nahioko zuen pilotan ari izan, alabaina bazakien plazaren berritzea izan entzela, eta idekitze ofiziala egun, eta nahiko zuela kantxan aritu, baina baigorriarrek ez dakote holako aukerarik eman. Hori da, galdu du aurten finala ordenetan. Hora da pilota. Partida hasiko da, beraz erran dugun bezala amikustarrak hasi dira lehen botearekin. Eta, zuk erraiten zinuena, ostian txan, lehen punduetan zinez lehian. Ikusteko norden azkarrena eta lehen 10 punduetan izartuko dira pundua gehiago atxikarazten, nahiz eta hor konparazten gehiago. Nikola segidan atakan, Toma Dizabo ere, airetik. Toma airetik.
Untsa segitzen Dufok. Biziko tanto untan, azteko bitartiko ipe. Aski ofentsiboak. Ezkerretik luze gibelerat. Hemen berru gibelean. Berriz atakan Dufo. Bitartiko ipe defentsan. Florianek pilota bizki gorra bildu du. Benen puntu bat entzat, frango bizia da, xane? Zinez. Ez dakit hoita amarrakorra ikusiko ditugu dunez, behinan... Eta ikusten ditugu, lau errikoak zinez eta bizki ofentsiboak. Berriatzea behatzen dira. Goitik, askorat joz. Hau bereziki, untsasko. Kuinetik ezkerrerat. Berriz Nikolaren zat, aldeuntan entzina. Florian Dimearko laguntzerat. Tomadizabo entzin hortan, menen ez marraren azpiko lehen gelitu da. Eta dendiak txalotzen ala baina lehen puntu hau. Anizateak akusitugu lau errikoen aldetik bereziki. Eta azkenean hiek dute falta egin. Pariuak libro, entzun dukezuen bezala, San Leonen mikrotik ahotik. Naiz eta gerran pariatzaile guti den plazetan, eta berezik egun. Ikusitugu bakar batzuk. Diskretoa dira, benen sakela untsa betia lukete. Ez da ala. Batek ala ukeiteko bestiak guti xo du. Abertzen gira berriza. Birren puntu untarat. Ezkerraz bitortiko ipe. Ezkeinu egin Nikoli Ferien ez uzartu. Tomadizabo eskuineko alerat. Bitortiko ipe urgun ono Dizabori buruz, honek defentsan untsasko eramaiten pareterat. Florian Mendinbirru aldeuntan txartzen da. Ez risku piskat hartu du, nahiz eta kurtsaren puntan zen, berbaetzen baldintza hoberenetan pilota horren eramaiteko mugurat. Eta urguntzen ere 15 metreta dejada botatzea aktira astape matian nola gauza komplikatzea da. Eta lehen berdinketa, beraz bat berdin. Bi ekipak beraz lehen berdinketaren zat. Pilota aldaketa bat dira? Ez dakit, dira pilota entzatzen eduriz nik ustarrak. Egan nahi du lau errikoak dira kaminatu dutela botea. Pilota barkatu. Tomadizabo sakean. Erdirat. Erdirat, bitartziko ipelotuko da. Kola Dufo urgun gibelerat. Bitartziko ipekuntxara maitan. Ezkerra zandiuntan bitorek. Eta bino atakatzen Adrianek. Pilota edera Adrian dikoen zen. Untan gibeleraten maiten du. Untsak kurtatu zaidira, batetik besterat. Dufo erdirat. Florian lortzen da gibelerat. Nikola Dufo barkatu. Subian aia dira, Nikola eskuinetik ezkerrerat. Zinez, plazako jokoa.
Nikola Dufo atakatzen. Aldeuntan ere, garen azpiko aldeat eman Florianek. Beraz, bigarren pundua izanen da. Ikusten Lau errikoentzat. Lau errikoak askifiteen txatzen dira jokona hasteat, eta Florianek nahi izan du atakatekin berriz. Trompatu da. Luze. Florianek pumpea ez duntza irakurtu. Nikola Dufo berriz, Gibel, Florian, Gibel katu. Atakatzen zukaiten zinuena, Florianek aldiuntan ere mandu, eskuinetik eskuinerat. Eta ez da hor, untsasko ere mandu hor Toma Dizabok. Taktikoki, iduriz gauzak argiatuzten, hau erriko horiek. Jokoan hasten dute eta aukerarik baliman dute, antzin hortan entzatzen dira gotzeat, ikusi duzuen bezala Nikola Dufo. Egia, joko klasikoan amikustak horiek behar bat gehiago dira. Eskuinetik eskuinerat, entzasko nehorretzen. Hori da, defentsan behar bat batuzte akas batzuk, hori da, eta hortan nahi dute baliatu lau errikoak. Eiretik aldeuntan, Toma Dizabo. Aldeuntan ere, aintzina aldeuntarat, Nikola Dufok. Oino atekatzen du, botoi launi buruz. Beti atekatzen, aldeuntan, azpiko aldea. Hiru segidan hainitz egiten zuen, eta aldeuntan, magaren azpiko aldean joan dako bere pilota Nikola Dufori. Beraz, bigarren txantxua amikustarentzat, biga eta hiru finala hontan. Nahen mailakoen kondu. Eta segidan joiten da Florian Mendiburu pilotaren aldatzerat. Eta lehen botea horrek egin du. Eta berriz pentsatzeko da hartuko duela pilota berri bat. Astapeliko pilota. Iduri dute, bi ekipek nahi zela, fite pastuko zela bi lau pilota berri horik. Egia, nahi dute baliatu, sakea duteno eta antaitzipi hori. Florian Mendiburu biatuko da, bigarren helikoaz botatzerat. Keona, sakeona. Tetzara. Biziki untsa Tomak. Nikola Dufo aldiuntan gora egin du eta biti horrek untsa amaiten dako. Atakatzen. Nibelen arteko lehia. Bai Nikola Dufo, bai biti hortiko ipe. Eta arrotzen jokoa Nikola Dufok, ezkerreko alde untarrat. Segidan, Angle bat balimadu idekia. Segidan entzatzen da, Nikola. Biti horrek gutiatzen du, zinez joko klasikoa du, iraundazten du pundua. Toma Dizabo alde honetan. Airetik gotzen Toma, baina gaineko alea joiten dako. Horrek egan nahi du, hiru berdin direla. Jendeak ez zuten dituzue txaloka, lehen berdinketaren zat, beraz, bigarren berdinketaren zat, eta lehena batetan egin zuten. Hiru berdin, beraz.
Bai, argiki, ikusten ditugu bistilo argon desberdinak. Bi ekipen artean. Florian Mendibiru ezkerreko alderat, ezkerraz lotu beharko Adrien, barkatu Nikola Dufo. Eta entzun dugu Bitortiko IP erraiten bera entzinekoari, so egiteko entzin hortan badaki Nikola Dufo bizia duela, eta noiz nahi tiratzen alduela, beraz erraiten dako Florianik kasu egiteko entzin hortan. Tomadizabo, erraiten usten pilota bai. Entzinean, ezkerraz emaiten du, Florianek behako kaldi bat eta berrez entzinerat. Bildu du Tomadizabo, baina Maleruski Majaren azpiko aldean. Beraz, amikustakak entzinen pastuko dira aldeuntan. Bai, ataka una, simplea, Florianena eskoinetik ezker, azkar. Eta nahikoa izan da, eta utsain azteko eta Tomadizabori. Ikusten dira, amikustakak gehiago lantzen dute tantoa. Abiadura emekean ikusten duzu, beraz, Florian Mendibiruk atakatu duen pilotoi ezkerreko alderat, eta Tomadizabok, Maleruski, ezin duela araman jaren goineko alderat. Pilotatzara bitu horrentzat, baina nuntza eramaiten ezkerra azalere. Hore Gibel, aldeuntan hor da, eskuinaz. Nikola Dufo ino atakan hemen entzineko botoi laguntan, ezkerraz lotzen da txaskura maitean, eta bitiak beti hor Gibelean. Honek ere, Nikola Dufok egeski hartzen du ezkerraz, Aldeuntan eskuina zukanen du. Eskapatu zaio. Eskapatu zaio eta laburra, sobera laburra okandu. Ipatu behar da ere behar ba Nikola Dufondako, sasoina biskat berezia, beraren zatkusi dugu denbora erdizari plazan, beste denbora erdia trinketean. Bereziki garazin, ari zela? Garazin, partida biziki honak inditu, galdu du eta Open Lehiaketan, eskupilota Open Lehiaketan finalian. Badu partida handanat inik, astelena ikin, eta anitz partida hon ere, nik uste. Gai izan da bietan eta jokatzeko, eta bietan mailonean. Biak segitu ditu, mailonean egiten duzu bezala, bai trinketean bai plazan Nikolak. Ez du airetik hartu Florianek. Eta Nikola Dufo izan da, rizk askorat. Eta hortiko ipek emaiten errefera. Kasua labur da, Florian hortzen. Kasu bitxo eta pilota edera. Txadio egiten eskoineko alda, baina Nikola hor da, eramaiteko. Florian jo meharko seka. Deideietaik. Eta gotea da, eta bakutxak heldu dira, beren leku... Nikola kartzen airetik, Florianek ikusten du zilua, untxasko eraman, baina nortzen Nikola oino. Eskuinetik eskuinerat, eta hor da... Hor da Tomadizabo, baina Maleruski, Majaren gainera jondako pilota hoi. Eta 6. pundua egiten du beraz, amikustarentzat. 6 eta 3 pundu segidan, 3 berdin ziren. Azken berdinketan. Hori ere, beste tantoat untxa ere mana. Bate presatu gabe, izan dira, eta Florian Mendibiruk trinkatu du, tanto hori, batean ezker bestian eskuin, untxa. Bariatuz eta pilota ederrak. Abiatzen da, Florian Mendibiruk botatzera eta ezkeraz Nikola Dufo. Txasko botoi laguntara eta biti hortiko ipe, baina hortzen Nikola Dufo.
Ikoipe urgun oino. Tontxara maiten defentsan Nikola Dufok. Eta berriz menturatzen hain zinortan atakatzerat, antzinutan untxea lortu du Florian Mendiberrik. Ataka sobra banua zen. Hori da, ataka itikotan zinez frankuki bestenaz eta errapustua bauzu. Errapustu samina. Nikola Dufok aldiuntan, zuen gora jo, baina sobera gora jo gindu eta plazaren gaineko aldera jondako pilota hoi. Ikusten dugu, joko pausatuago batean nausi, amikustarrak. Lau pundu segidan, hiru berdin ziren, eta aintzina joan dira beraz amikustarrak. Mendiberri, luzea aldiuntan, eta Toma Dizabok eramaiten. Asko, bazterretik, baina hor da Nikola Dufok. Bitor, haututxarra. Hor da, erratzen, erratu da, Nikola, ezkerraz, erdien osten du. Florian Mendiberri eskuineko aldat, enan bizi da pilota. Ikusten du ez dela sobera konten Florian Mendiberri irudietan, ala frango lehuna da, berri-berria izanki eta biztan da, somit euri uarretik landa seguraze lastuko dela. Momentan frango lehuna da, eta ustean ere remarkatu ginuen lau pilotariak guti edo aski lehatzen edo piskat lehatzen zirela. Baina kantxa bera da denentzat eta denek horrekin egin beharko. Bai, eta beste gauzat, eta lehako gai izan ez, ere, antaila emaiten du gehiago atakatzen dinari. Gero, ez da egan behar lan jeruza dena ere apantzeik ere, denako kantxa bera da, eta zinez erreski jokotzen da alda. Florian Mendiberrik piskat historioak inditen duela eta fite arrenguratzen dela, fite mitzatzen dela, minan denako bera da. Artean, petxu bat egin dutena amikustarrak behinan pasatzen da, eta beratzi garen pondua egin dute. Kasik egiten zuen, Mikorrek. Ez du nahita da teman atik. Abiadura emiken ikusi duzuen puntu bai, ikusten duen bezaberaz Bitor alako irriño batekin. Puntu segidan hor, azken berdingeta hiruetan, eta hiruetarik segidan behatzieta joan dira amikustarrak. Behatzi eta hiru irabazten baitute. Florian Mendiberri joan aiten pilota horren txeka. Toma Dizabo eskuin ere. Otsagaldeina, Bitor. Hementuen lau errik erabeki duen taktika intzin hortan kitzikatzea, ez da sobera, dute sobera untsa lortzen, eta gibelean dira. Ojo noino, Nikola Dufok, goita 5 metreko marren gibeleko aldean. Ez da beste erriskatzen oain Nikola Dufok, gehiago
Kasko dratari da. Eta ikusten ditugu ere Amik Ustagorik eta Obekixo antolatiak defentsan. Astapen emaino. Ale, Florian egiten da, pilota retxika eskuineko alerat. Niko difu eskuinen alerat. Jona, Nikorak bai badu aukerat. Oh! Tomana izan du sartu haidetik, eta utxindu. Ezan izazme. Laburra zen, botoila hontan jo du, baina Maleuski Gudjonaren gainean joan da, eta ez zimentean. Beraz, falta. Eta... Lau egirentzat. Bantai boilit bat, Jamar dira. Joiten leko. Eta inbeste irauten punduak, eta horre ez dakitzukera, sumat denbora hasia diren, baina mementoan, Amik Ustarak frango reski joiten. Jorek, ez du. Jo egiten magara, benen kaskoa eta txikitzen du pilota bai. Jorek ezkerra zaldi untan, benen txarra maiten alere, toma dize bosartzen da. Beste untsa lortzen paretan, erdian uzten du. Mendi berri bat akatzen egin zinuntan, eta untsa iardesten Toma Dizabok. Eta luze bat Nikola Difuk egin duena, eta bitartiko ipek ere eman behar, aldo bezala. Ez da sartu. Toma. Nikola kintzin hortan haino. Bitor tiko ipe hor da ezkerra zuntxarra maiten. Ezkerra zazkar, bitor. Eta tematzen Nikola. Ezkerra zaliuntan. Bai, itxi zen. Bai. Eskuinetik hor. Zaliuntan ere haino hain zinean. Kamotela hori de. Txartiko ipe ezkerraz. Eta Nikola oinu haintzin hortan itzikatzen. Hori hobek iso zen, ataka hori. Untxak askorat Florianek aldiuntan. Florian sartuko da oinu. Eskuineko aldera eta Nikola Dumer koseka. Bitorek zeginen du. Kaskola diten. Laburra ire, pilota edera Florian entzat. Eskuinetik eskuinerat. Zokola Toma. Nikola Difo ezkerraz. Erreski lotzen da ezkerraz. Xan ez dakit zer diozu, binan Nikola Difo, zumitaliz ezkerraz lotzen dela frango eixe. Bai. Tiratzen du ere alduelarik, beraz... Tiratzea ino bere jokoa da. Ez dakit eskuak untsa dituen ez, edo akitua den, edo hola, binan hokere, ala. Boto hilagunen nibeluntarat. Bai. Hore ezkerraz. Eskuinetik eskuinerat hau. Eta Toma Dizabo heldu laguntzerat, urgunen amaiteko. Luze bitartiko ipek. Nikola Difo ere maiten. Jona, bitor. Adiuntan
Dizabo, eta agotzen dut txaiokoa, ben hor da Nikola Dufo. Toma Dizabo. Ezkerretik ezkerrera, ben sobera ezker, ateatu da pilota hori. Eta pundu berri bat, amikuztarentzat, hamikagarrena. Eta iduriz ere laurrikoek behar dute hartza pixkat hartu eta deliberatu zer egiten duten nola antolatzen diren, zenta hor zailtasuna dituzte. Bai. Zailtasuna dituzte, beraz pausa bat galik egiten dute lehen aldikoz laurrikoek. Bai, ez dakit, ostion erten zinuena erriski lutzen da, ezkerreikin eta Nikola. Biatuan emeikan... Akba bada arrangurat. Bai. Artan ikusten dituzue, beraz, azken tanto hauek, bitxorteko iperekin, eta hor... Florian. Eta biziki erreski lutzen dira atakan. Kasik presaka bezala ere, laurikoak. Diazma badu, hasiak gira 20 minuta eta hamika eta hiru dira, zinez lehen maileko partida batentzat, frango fite da bere, finkiz fite duten da partida hau. Sobera fite, mementuan basteko. Baita, amikustak horik, azkar, xuxenari, joko klasiko batekin, tantoak landuz, ataka batzuk ere behar orduan pilota ederekin, ez gehiagokoik. Eta bitxortiko ipek zinez untsa txikitzen du itxasuntzia, ekan ginezake. Bai, azkar, bitxor. Bitxo guti, urrun jo eginez, zinez plazako jokoa, eta Florian beti hor haintzinean... Bai, eta behar orduan Florian ere gai da, eta tanto batzuk metrinkatzeko. Ez da behar ba, eta airetik haimeste sartzen, azpitik eta badaki iten jokoa. Eta ikusten dugu aian deriku eta aholkoak eta emaiten bitxorri, launari. Zuzen, erateldu gira berriz kamera geloan ikusirik sumit pundu. Zinez plaza ere juntarat, erraiten hau zuen bezala eltzarruze gibilarton ezkerretarik. Arbolak ere itzal pixkat egiteko. Eta emaitza, hameka eta hiru beraz amikuztarentzat, hiru berrintzenen oino, egan nahi du 8 pundu segidan egin dutuztela amikuztarek. Eta nausitasuna bat erakutsiz. Eta gara ikusten dugu mintzatzen laurrikoak, biblitoriak eta zailtasunean mementoan. Zilo handi bat egin dute dira. Eta lanako kanituzte, beraz berrititeko. Ale, amikustarrak abian botatzela berriz Florian mendibirurekin. Artiko IP luze, Toma Dizabok, egin indarrak, edo maiteko pilota bai. Oin luze, Florian. Alde honetan, bitxor lotuko da. Berriz luze maiteko beti Tomaren gainean. Eta Toma gilean egoiten, Bai. Kusi behar da, hola egoiten diren. Erraiten ginoen, Nikola lotzen zela frango aixe ezkerraz. Eta ikusten da, eskuineko lekoa hartu dela, entzineko lekoa. Toma Dizabo, kitzikatzen entzin hau, kasko, maharrat. Tanto ona, Tomarentzat. Pilota aldatzen bat segidan lauerrikoek. Dinamika aldatzen alduten. Laugarren pundua. Ale, kosiko berriz direnez gibeloktarik. Lau eta hamika beraz. Bitxorrek ezin du biloa alizan pilota ikusten duzuen bezala. Nolako pilota hartu dute zoztuko esan? Bizia. Bizia zoztuko bai? Bai, berdin, bai. Ikusiko. Eta jokoin nahi duzulaik eta hobeduzu bizi hartzea. Hala, xakea baliatzeko. Xakeari ezker,
joko ere maiten lan duzu behar da, isixo. Ikusiko dugu fite Toma Dizaborekin botean. Jokatia da, kiota hori. Ez da begia. Ez. Hale, bitortiko ipegi berean. Hola! Untxasko egina Toma Dizabok, bai. Gaitzeko pondia hori. Aire garbi bat, zigarri untxa moztu du Tomak. Untxasko eramana, behar bainamekian ikusiko dugu... Untxa, ikusten du bere laguna biskat nekezian, eta jokon ardura hartzen nahi du hor Tomak. Eta segidan, botatzera egiten da, partidan egoiteko eta zuzean egoiten gira. Ipe urrun gibel hortan. Fite tiratzen hori no Nikola Dufok, baina bitortiko ipe hori jola ezkeraz biltzeko pilota hori. Ezkera ona dugu bitorrek. Azkar jotzen du. Ezker biziki segura. Itxarroino, kaskorat. Eta kanaino boto iraguntana eta Nikola Dufo. Iraguntan eskuinetik eskuinerat, behinan beti hor da bitor. Ezkeraz, aldiuntan Nikola Dufo. Ez du kausitu nahi zuen bezala. Hola Toma berriz, tanto bat. Riskoa hartu du, behinan mementoan pagatzen du. Eta bizpailu haren pundua haintzin hortan markatzen duena. Hala, irugarrena segidan, Irugarrena, bai hori da. 6. pundua, hala, 11 eta 6. Ustean, 11 eta 3 ziren, eta 3 pundu segidan egin dituztela horrikoek. Alekuleia pizkata maiteko. Eta beharara joiten da, kasu pilota. Ez da pilota edo baloina. Ez du deus ikusteko horik hemen. Nazen nahi du, berriz hartuko duela bere holdaka. Ez du, usu ikusten olako horik esan, Baloina Baduzu olako horik usini zure... Plaza baten gainean, anitzaldiz. Partida denboran gutixo. Gutiago. Eta Euskal Herriko final batean, haino gutiago, Hala. Hale, aldiuntan abiatzen da botatzera Toma Dizabo. Nikola Dufo urrun, eta bitu horpiteko ipegi bidan da. Florea untxoki belkatu da, eta intziuntan emaiten du. Dejada da. Txasko kontratu du, ezkerretik ezkerrea Nikola, baina ez du lortu puntuaren egiten. Eta ezkeraz bilduko du bitorek. Eta Nikola Dufo hinu gibelena, eta intzin hortan tematzen da. Txasko emaiten. Toma Dizabo aldiuntan laguntzerat bere laguna. Bitor horren haino. Nikola Dufoari buruz. Eskuinetik eskuinerat Nikola, benen hor da beti bitor. Zauna ikusten zinuen laburo ere izaren zela, eta bai, magaren azpiko aldeat geritu da pilota hoi. Beraz, berriz aintzina hartzen du
Arretzen dute amikustarek, bigarren pundua eginez. Bai, atakatzea, alede minimo bat behar da landu tantua hor... Eta irriskoak hartzen ditu, Nikola Dufok, eta biztan da irriskoak hartzen dira, behostean pasatu da, benen aldiuntan ez. Eta hor, eta zuen baitez bada gunea proposa eta atakan pasteko sobera urguntzen, pilotak mupea hondiat iten zuen. Florian airetik, untsa asko, ben hor da Adrien, Nikola bakatu. Bikior urgun, Toman Izabogi bilan. Bikior roino luze gibelrata. Zaboka ene maiten berriz. Aldiuntan Florian Mendibrek baiten gibelarat. Zinaz amiz kustaren pilota horrek min egiten du, Toman Izabori, Nizu egiten du, urrunda. Untxak itzen dute murua amikustarek. Guain Nikola, gire bedetik. Florian Emerko seka eskuin. Eskuinetik eskerraz Nikola Dufo. Eskuin ezartuko du orain. Indarrak Emerko Florianek pilotoren txeka joiteko. Eta kaskorat. Untsa, jo edera. Bizik untsa defentsan Bikior. Urgun badoa hor Bikior eskuin lagunan laguntzeko. Maiten untsa Florianek eta Nikola Dufo botu irauntara. Bikior. Ez du usu tiratzen eta horren hartuko? Ez. Ez dako emaila emanen gehiago tiratzeko, Ez da baitez bada bere usaietan. Naiz etzen gizki, gerran. Untsasko ikusia zuen zigua intzinortan, untsasko emana zuen, baina. Etzen gaizki emanare, ez ahon gaizki azteko. Ez. Hale, zazpigarren pundua izanen da, beraz, Lauriko pilotarientzat berdez direnak. Eta... Toman Izabok ez du demorarik biziki hartzen atxaren hartzeko eta fite egiten da botatzerat, Ez du baliatu airetik, Tomak. Hale, 5 puntutan dira Laurikoak eta deus eginiko ino. Junkoa frango idekia da. Eta ubik isok usten tubo berriz Laurikoak. Eskuinetik eskuinerat, baina horrela Bikior. Nikola ezkerreko alderat, Bikiorek aldiuntan ezkerrazen emaiten du. Berriz tiratuko du, ala itxura zuen. Eta Bikior hor da, emaiten, oino behinetik, aldiuntan kaskorat. Eskuinen barko seka Bikiorek. Roino eskuin da eta Nikola Dufo erdian du. Zer gaiten du, Gerard Etxebarranek. Esko altxatu du, eskapatu dako eskuineko alderat. Eta aldiuntan gurri izanen da beraz pundu berri hau. Hamahiru garrena. Hamahiru eta zazpi beraz. Jaldeko batzordearen lehen mailako finala segitzen duzu guntarat hurbiltzen bali mazirezte. Eta beraz amikustarrak nagusi, hastapen untan bederen, 13 eta 7 nagusitzen baitira Lauerriko ekipari. Eta Florian Mendibruk bereziki botean abiatuko dira 13 garen aldikotz.
kontra defentsan, Florian. Kitzikatzen hori no hemen Nikola Dufo, baina nok dira amikustarrak iardesteko. Untsa modlatzen dira ezkerraz, bi amikustarrak. Miatzen dira anitz hor, eta ezkerrik alde hortan eta laberrikoak, defentsan seur eta azkar kustentugu ezkerraz. Untsasko emaiten du Nikola Dufok pilota hori ezkerrerat, baina nortzen bitu hor ezkerraz biltzeko. Kasu hau, berdean da, eta biturrek beti eramaiten. Nikola Dufok aldi untan Florian Mendiberrik eramaiten. Florianek sekatzen duen zin hortan. Ezkeraz, kaskola tuntxasko, Toma Dizabo handa. Biturrek pilote edera, kaskola temaiten urgun. Berriz gaskolat. Txasko agotzen erdi hortan, biturrek. Haure untxasko, paretan. Eta segitzen du. Eta frango untsa asikitzen jokoa, Tomak gibreko zokotik. Egia, astapenia maino gehiago egiten da gilean eta Toma. Ala leontan unek hartuko du. Biturrek eskuineko alerat beti. Biturrek hartzen du behar den denbora, mine egiteko, lau errikoer. Otzara izanen da, bene ontsara maitan Nikola Kuntsasko. Biturrek indarrak egin beharko pilota horren txeka joiteko. Kasu pilota hai, Kuntsasko, nalgo da Florian. Berriz ezkerreko alderat. Florian berriz ezkerraz. Nikola hor da, pilota horren biltzeko. Nikola urrunda tiratzeko hor. Eta bitxor kontesko egin duen obraz eta arrazoin duan laioinan. Zinez, jokoa gogortu du eta amor eman dute lau errikoer. Hori da, eta entxatzen dira anitzaldiz, hor ezker mozteat, defentsa bizki honek uste dute, amikustarek, hortaik. Eta ikusiko duzu, bai, ala Gilbert Dukazuk altxatzen erria erraiteko pilota hori ideali dela, Majaren ezkerreko aldea joan dela, eta berriz pundu berri bat izanen dela beraz amikustarentzat. Hamalau errena ikusten duzuen bezala, hamalau eta zazpi baitira lau pilotariak. Florian Mendiberri abiatzen botatzerat, partida erdizotan gira, xandeia. Bai. Toma Dizabo, retenzioen bezala, Riz Gibera joan da. Aldizka idira, kasik, giretik. Eta hor kambiatu dute, ikusten duzu?
Toma Dizaboa entzina jinda, eta Nikola Dufo da gibedean. Nikola Dufo indartxuk, gibelerat. Airetik hartu. Antxa, Florian. Airetik hartu du Toma Dizabo, baina netzen autu berenaz, eta gibeletik gero hortzen Florian Mendiburu pundoaren egiteko. Bai, eta airetik nahi izan du jokalde egin eskuin, eta jaso dena eskuin iten duzulaik, ataka ertaina bateatzen bali bada, barrikoan esku berenian erortzen zira, eta hor kontratzean lan dira bada, hala gertatu da. Eta Nikustarrek ziloa handitzen ari, azken berdinketa hiruetan izan da, gero joan dira aintzina eta hameka eta hiru, kolpez hor sortzipundu egin dituzte, eta gero nahiz eta subitpundu egin dituzte lau errikoek, guai berriz Nikustarrek aintzinean, bost eta zazpi egan bezala, leuntan perde izanen da pundu hau. Hala, pausa, galde egiten Nikustarrek. Txamoztu du, Tomak hor erdi luziat hor. Nikustaren dako izanen da pausu hau ikusten dituzen bezala antenan. Entrebatzailearekin hor, aholku emaiten nolaz ez. Eta nartan ikusiko ditugu azken pundu hauetako kamera geldian abiadura emekian. Egan dugun bezala eskolegiko xapelketak segitzen du aste guzian, eta bereziki eskuskako partidak izanen direla heluen aste buruan, lehenik bigarren eta artekoen mailakoak. Horik izan dira zurairen ortsiale atxean iruntxean sortzietarik goiti, uste dut sortzietarik goiti, zentan aritzen aldira argiarekin. Zazpiak, uste. Zazpietan? Uste dut. Zazpietan, beraz. Eta biharramunean gazten finalak izanen dira, horiek bidarrain, beraz hori izan dira hiru partida, pentsut hiru spalau horrentari goiti. Hiru hontan lehenbiziko partida. Situekin hasi behar lukete, gero kimoak, eta gero gaztetxoak izanen baitira. Ez dudatu, partida bizkipoi batzun eta mentura badira, ba zuraiden eta ba bidarrin. Aste guzian edo aste buru guzietan bi aste buruz izanen baitira finalak, bai eskuskako aipatu ditugunak, bai ere beste joko desberdinetakoak ere. Beraz, behatu sareetan edo programetan, kasetetan edo zabalduak izan dira, eta ez dudatu gazte horien ikustera joiteko. Bai, deia erten alda gaurkoa Egeusita bizkipulita dela, jende alde biziki edera montatu da Dona Martirin, eta plaza egiten du. Eta gauza bereziaz, eta usu egiten dira lehen mailako eta luzeko partidak leku berean, eta salbean nolaz ez, lurrean, miran aldiguntan, ebe zinez erakusteko plaza berri hau, debiatu dute eskuskako partidak jokatzea arratsaldez, eta zinez jendaldia ikusiz, bezuk egiten duzu, gauza hon bada pilotarentzat eta hemengo elkartearentzat, denek bateko elkartearentzat. Eta nolaz ez, iparaleko pilota batzordearentzat. Beti plaza edo trinkete edo ezkerbaita berritzen diela igora, da seinale bizke hona dira. Hala, publikoa hor ikusten duzuen bezala, eta amikustarrak aintzinean ditugu beraz. Nahiz eta guai lauriko pilotariak botatuko duen, baina amikustarrak aintzinean beraz 15 eta 8 partida erritxuntan. Indartxu hor Nikola Dufo eta Biturtiko ipek eta maiten. Harrotzen jokoa Toma Dizabok, hor dira amikustarrak. Beti zartzen, hau ere untsasko, ena Florian hor da. Hori ezkerruntarat. Aldiuntan Biturtzen hor. Pilota luze bat Nikola Dufok
Ezkerraz. Hirugarren aldiko atzpundu hontan, lotzen da, Toma Dizabo. Ez, aliuntan usten du pasatzera eta Nikolarentzat. Hore, ezkerra alderat. Florian Mendiburu hor da ezkerraz. Bitu horrentzat. Burraire. Oin laburago. Zuen sobrait ez bada untsa unkitu, pilota hori, bitorek. Eta lan Nikola Difo, kaskorat. Duriz, pausaldi hortan, Toma Dizabo debiatu da gehiago hartzea tailetik eta duko horren jarrotzeat. Eta Nikola antxatzen da hemen, baina egan beti hemen da. Eskuinitzik eskuineat. Atakatzen ezkerra ino. Atzementzin. Florianek albuen bezala. Ezkerra zoinu ere eskuineko alerat. Nikola hortzan, baina haren azpiko aldea joan dako pilota hori. Kejan nahi du, hamasei garen pundua egiten dutela amikustarek. Bai, defentsa hona, akuste dute amikustar hori, oino aldi bat gehiago, eta eneatzen dira, Buzaruan eta Laugirikoek eta azkenean itentuzte utxak atakan. Tanto soragarri batzuk intuzte ere, aldi berian galdure. Hamasei eta sortzi beraz finala untan. Florian Mendiburu abiatuko dena botatzerat berriz. Toma Dizabo, prest, errefera maiteko. Berarik ertatuko zaio, maitea. Bitior luzea ino, ez da sartu Nikola Difo keinu egin badu ere. Ezkerra zoinu bitior, juntsa esko, kaskorat. Kurutzatu zuntsa. Hamilton, Florian Mendiburu aldo dabiltzurat. Zue, ardean da. Kitzikatzen aintzin urtan Nikola Dufok. Eta aliontan urgun. Bitio Azkar, Azkar gozatzen pilota. Falta bat aintzin urtan egin duen nahiz pausatuz, gena hortaz aparte gutxi egin ditu, ez dut denak kondutan hartu, binen zinez falta gutxi, jakunt, Florian aldeuntan, urgun gibelera eta Nikolak ezkerra zartu beharko. Ezkerraz lotzen Florian Mendiburu. Haintik lotzen. Kasko ezker hemen. Florian hor da ezkerrazen baiteko. Florian indartsu gibel hortara eta
Ez bera izanen da eskuin, alde honetan entzineat. Falta doidoietai. Esgarretxe barrenek altxatu du eskua, ederra zuen hor eskuinetik eskuinat jo egitea, baina mani euski sobera laburtzen. Bai, gauza gutxi eskatzen, hor nik uste, kasik hona iruri zuen hemendik. Ebon, Eta pet, Jugi hor zen, gubaino bekio eta plazatia zena. eta bederatzi garen pundua beraz lau erriko gaztentzat, perdezari direnak. Beratzi eta hamasai hori deskarta frangoa handia da. Ukande dute lan berretiteko, baina sinesten dute. Normal da, bakarrik erditzutan gira hori ez da deusteginik. Eta Florianek frango urrun bali mazen tiratzeko, Majaren gainea joan dako pilota bai. Eta hamargaren pundua beraz lau erriko entzat. Hor dira, ez da jausenik, amasai hamar. Amasai hamar izan dira gibelago. Astapeneko eta ziloska hori aparte, hamarta hiru ziren ikuste. Partida horrekatia da bai. Atakan, hor da bitxor zeintzen ezkeraz. Eta Nikola Difoino besoa bazterretik emaiten. Gan nahi du horrek riskatzen duela gehiago haintzinat joigitea. Eta Florian lokotzen da. Gibel, eskuinen alderat. Bitxor kaskuratzen txasko. Kasu, diskapada. Kasu Sakura, ustean baloina. Hoi Sakura ikusten dugu, plaza hontanik urbintzen. Berri jendeak urguntzen dute. Baina herriko pestak izanki ere Dona Martinin, batzu heldu dira pilotaren zat, baina beste batzu pestik iterat eta hain jende bada eskola hontan eta piskat denetarik bada holako horietan pista giro hortan. Ikusi duzuena zure irudietan, baina Sakura pastu da pasa entzinotarik. Toma dizabon txasko, airetik. Nikola karrotzen hori nahin zinortan. Baina bitxor hemen da beti. Hori noa rotzen, alde honetan eskuin. Eta Florianek ezkerra alde honetan. Defentsan perdeak. Ostiko Sakura berriz pastu da. Alde honetan. Zinuko gehiago ikusi behar. Jokoa, entzin urtan, ez, gire honetan berriz joiteko jokiten dute. Florian Mendibiru, arrotzen eskuinetik eskuine atuntzasko, baina Toma, Nikola Difo hortzen. Bizi da jokoa agotzen dute jokoa, ez dira beti egibena atari eta entzinutan ere bada jokoa plazak bada ikustea. Kidura piskatere zen izan. Horai da, hamasei eta hamar edo hurbiltzen dira, edo eskarta hurbiltzen dira. Badakite denek hogoi pasatze horretan importanta dela, eta ez dute amor eman nahi bat ez besteak. Eta piskanak erdu dira. Arteko, badakite ez dira ukon bospenduetan dira, bakarrik hamasei dituzte besteak, oino hogoiak eta hogeita hamarak ere biziki ukon dira.
Sinetxi nahi dute eta zinez itzultzen ala partida. Ez da deus egin iksan. Ez, bate, agontorekatia da joko hau hai. Lehatu da, Tomat bakarri gaizua. Hala. Aintzinen dukatzen da bino pundu hau. Zekin du Florianeko. Aliuntan atika. Gurri izanen da pundu hau. Amik ustarentzat, hamazazpikarrena. Behar zuten hori. Behar zuten. Eta gubitzen ari ziren, errandu zuen bezala asan. Eta arko ustiko pundu gogor bat zutan bezala. Badakite itzultzen da aldela. Ikustarek gehiago denbora emaiten dute, berriz botatzeko, sofritzen dute alere, entzinean bali madira ere. Egia, aniz defenditu dute, eta behar ba indar pixkat ere gastatu, hor, defentsan. Tomat izabo juten darik botatzerat, saluago juten da, ez du goitatzen biziki eta bixi-bixia berri juten da, fite botatzerat. Ikustarek denbora gehiago hartzen dute. Are, abiatuko da botatzen Florian Mendiburu ikusten duzuen bezala bar gutilekin. Florian. Tiorek. Edera biztan da, zilo horzin, ez da, ai. Oh la. Gaizu bitor, ez da kontant bere buruaz, lainan, bialdi zentsatzen da, entzin hortan jokatzerat, eta bialdi zagapatua da, ikusten duzuen, barkamenak aldegiten ditu bere lagunari. Bai. Egia ziroa bazila, degada etzen ona. Ez da kontant bere buruaz ikusten duzuen. Sobera motena. Gaizu bitor. Abiatzen da botatzerat, salua, Tomat izabo erraiten duzuen bezala, hamabi eta hamazazpi. Amikustarrak entzinean elementoan. Ze joa. Hola, Florian. Eta lujoean gaizu Tomat izabo, ezin du ereman alizan pilota hoi. Bela ona ez du kolpatu. Nahiz eta norbaiteko kainen duen josteko parada ondoko egunetan. Hemezortzi garen pundua amikustarrentzat, hemezortzi eta hamabi. Partida gogortzen da, baina amikustarrek atxikitzen dute antzua. Bai, honokoan bai. Tanto bikaina egin du hor Florianek. Nikola Difok, eramaita, alditik Florian Mendiburuk. Arrotzen duko ontsa asko, baina noko da Florian, bitzeko pilota hoi. Guna ire zen, heldu da. Erretik hau ere haintzinean arrotu nahiz, eta hoi nora maitean. Pilota edera haukanen du Florianek, bai, kibera jo egiten du, berriz Nikolaren zat. Eskapatzen dako, bai, jantzen duzu bezala asan. Eta deskarta pixka bat ahonditzen, atxikitzen bederan, eta nekez horbiltzen lau erriko pilotariak. Bai. Kandute pasaitxar bat hor memento batez, amikostarek, da berrik zaidira punperatzen. Bai. Eta psikologikoki hogoi garen pundua importanta da, eta amikostarrak horbiltzen da dira. Gero gauzak komplikatuago izan dira, zinez deskarta hola egoiten balima da. Hori da, ogoi tantok pastea markatzen du alde honetik eta intziantziera eta txarretik ere barrikoentzat. Nikola Difu eskuinekoa dira eta bitor egiten da seka pilota hunan. Beti eskuin Nikola Dufok.
Honetan, atakatzen, behin hor da bitu ezkerra zera maiteko. Airetik utzen da... Ez da erretxa hori izan, eskuinera tola emaitea, airetik hartuz... Gestu naturala da eskuinetik ezkerrerat moztea, eta eskuinetik eskuinera eta komplikatuago da. Komplikatua zen eta gainerat aldiuntan ikusiz eta plagerikoa lekian zela eskuin eta ez zen autuna. Eta hala, ogoi egin pondua orain egiten dute beraz amikustarek, ogoi eta hamabi. Deskartako eta berri 8 ponduan izda, egin hortan. Bere denbora hartzen egiten ginuen bezala amikustarek eta bereziki Forrea Mendinburuk botea haren emaiteko. Eta kamera horrekin, lekuan untsa emanen horrekin. Ikusten duzu, botatzerat nola joan den Forrean. Pilota edera Tomadizaborentzat. Beziz Gibilian oino, errikoak. Indarrez, nagusi dira amikustarrak. Bai. Eta usu Gibilian ikusten ditugu errikoak. Zinez, bitiok batekin, zinez untsa atzikitzen duena itxasuntzia erreten demezala. Hori da. Eta Nikola Difoen txatzen, jokoaren agotzea eta intzilofena maitea. Hori da, meurrundi gaiziera ikatakan zaila da, minitia. Aliuntan Toma joan da lotzerat. Ubratzagari, gibel horretanan. Eta betiok beti azkarari. Florian aliuntan urgun lotuko da. Tomandizabo defentsan. Eta ziloa egin eta gero atakatzen bizton dena. Florian untsa botatu da pilota honen amaiteko. Untsa eman, untsasko eman Nikola Difok pilota hau. Ezkerretik eskuineat untsak urutzatuz. Eta Florian Mendinburuk ere onartu du untsa egina zela eta txalo egindako. Aintzinekoan, eta berriz ere emanen dako. Eskilan ukantzuen aintzineko pilotan, defentsan Florianek. Florian ikusten duzu, txaloka ari bere lagunari, beste ekipako pilotariari. Eta 13 gira, 13 eta hogoi. Lotzen beti, lau herrikoak. Biturtiko ipe, oinu azkar. Mokoa txikitzen dute oinu untsasko amikustarek. Eta Tomadizabo defentsan. Hola, joa, bitxor. Pinekiten du pilota honek, pinekiten dakote laurikoer.
Tiko ipe, erdirat. Eta Florian Mendiburu elu unen laguntzera talde honetan. Ziruak aso intzin hortan, ez da menturatzen jo egiterat bitor. Ez, lotu da iretik hartzea Txalapil hor. Nikola Dufo, baina Madeluski botoilatik kanpo joan da pilota bai. Piskat gutxalapil bota du hori. Eta deskarta oino zazpi pundurena, nostuko izan da haundiena eta berriz... Zortzikoa. Bai. Mapaust eta zazpi egon dira zortzi pundurekin. Asu, ez bali madira guai heldu. Horai da, gero berantegi izanen da. Hausten alda partida. Hogoietara eta hogoiekin aintzinean pasatu dira, hogoietan, beraz hori importanta da psikologioki. Nikola Dufo, kezin ere eman bote hoi. Badak idura ere. Eta, hala, pundu bat egeski egina sobera akitu gabe lau erriko pilotarien zat. Zirua, beti haunditzen ari hor. Hala, egon zirezte gurekin entzatuko gira pilotari baten ukaiterat partidatik landa sariak eman aintzin. Fitea eginen dazkugu bizpairu galdera. Beraz, egon zirezte gurekin. Eta bino ez den burukatua. Ez, aniz gauza pasten aldira, no? Hale, atakan beti Nikola Dufo punduen txeka entzinuntan. Akite, nekez egin dituztela gibela, beraz, hori noin majatiko guila entzin hortan, baina Florian Mendiburu hortzen. Eta beti bere jokoan ari bitortiko ipe, ari eman eta eman. Bai eskunaz, bai eskeraz, untsasko. Alde honetan, Tomajonen piloto horren txeka. Eta Florianek untsa bildu hain Eskuineat, hor da beti Florian. Untsa zintzen du bere intzin hau. Bakutsa bere obran dira. Eta amor emaiten lauriko pilotariak. Nikola Dufo ikusten duzu, ez dela kontent. Eta hor, zinez, ikusten da laurikoak akitua direla. Nikola Dufo bezala, amor emaiten du. Nire falta egin du. Betea emaiten du Nikola. Lepo zintzurrean hau betea, kasu. Maiten alitake ez. Kasu, ala emaiten du. Eta hamar punduen deskarta orain. Ai. Florian Mendiburu, beti denbora hartzen, untsa botatzeko. Asu guai pilotera. Hale, bitor, bere useiako lanean, emaiten kaskorat. Kasu hau... Ez, kasu. Zurakina da, ari dira usten partida hau. Pundoak ari dira, bat bestiaren ontik pasatzen. Eta amikustarrak, ogoita lauetan dira. Ogoita lau, eta hamairu. Hamaren deskarta pasotea dute, hameka pundu dituzte.
Eta hor, gauzak samintzen ari dira, gogortzen ari dira. Lau herriko pilotarien zat. Baita, kusten ditugu, oino amikustar hori azkar. Azkar, pasaino bat ukandute hor, eta bizpairu atakak zituen falta, eta Florianek, bitorrek ere autu txar bat edo beste. Haintzin hortan, bi falta egin ditu, ena hor herritazak kanpo. Jakin izan dute berriz gogortzen, eta jokoa. Eta berriz pundu bat erreski egina amikustaren zat, hogoita bosgarren hau, botez egin baitu. Hogoita bost eta hamairu. Eta emaitza gogortzen nahi da. Eta bortitzen dute hor. Bai. Horrikoek. Azte honetan ikusten ditut amikustaren entratzailean bisaiak lasaitzen eta irriño bat eskapatzen. Bai. Nola zez? Bai. Untxasko bildu oino, Florian Mendiberruk pilota hau, entzin nuntan. Ezkeino egin du Nikola Dufo, beran ez dut jende hondirik trompatu egeran. Bakarrik irina zilu bere lagunan, uste? Neok etzuen sinisten, hori. Liuntan txatzen da, binan ez du mina hondirik egiten amikustareri. Ea, Bitor. Bitorrek badu emaiteko ino. Florian Mendiberru aliuntan kaskoratunek ere, eta Toma Dizabo giberian. Urgun pilota hoi, eta nekeziak Toma Dizaboren zamainara maiten ementuan. Haina, ziloak badira. Untxa, Florian. Ziloak badirarik, untxa asko baliatzen duzte amikustarek, bai. Goita 6. Pundua entzun duzu emezala Xanleonen ahutik. Konfientzia hor da, bai. Eta helburua, bai, izanen da, ostuko laurrikoen dako, erdiak bederen egitea. Bai. Ikusten duten honetan heme sortzi eta hamabi ziren, 6 pundu zituzten bakarrik. Eta heme sortzitik, beraz, joan dira hogoita 6 beraz, zazpi sortzi pundu egin dituzte, eta nartean bestek bakarrik punionio bat. Bai. Gaiten zinuena, zinez, Hamabos punduetan neurtzen dira bat bestiari, eta gero azkarrena Bai, eta behar gaur Nikola Dufoetzen behar bere oberen. Ikusi dugu hainiz pilota hartzen ezkerraz, Toma Dizabore juzentzen laguntzera eta egibelerat. Hori da, agian bere eskoa ez du hain nuntza. Ezkerraz, untxa, gantxoa. Azken indarrak egiten Nikolak eta bai, untxa asko egeran ez da gestu erretxena egiten duena, minan alaurriko trebatzaileek ere irrina azten ditu. Jokin altunak ez zuen ukatuko, lakot, Hamalagoren pundua eta gurbiltzen dira erditarat bederen hamalau eta hogoita 6 beti amikustaren zat. Eta biatzen da botatzera, eta lehuntan Nikola Duforen aldikotzez, Xan? Bai. Bai, hola bukatzen dute, Ez dakit marka hona denez, hola, nahastea, binan, altena egiten dute beden. Bate. Hore, lehuntan ez du lortu, eta untxasko ikusi du ziloa Florian Mendiberruk.
Xeratzen bazterretik kitzik atzeraten zinau, baina zen Florian Mendibiru. Horrendik, Biturrek aldiuntan Txasko ezkerraz. Aldiuntan Florian Mendibiru den da eskuinerat. ez gibelka hola airetik ezin du minik egin. Azken ustaratuzte, aurrikoek, aluten bezala. Eta nik ustarek gibela txikitzen laurrikoak. Osa komplikatua zen, hori? Ezkerretik, ezkerraikin, ezker pausatzea, etzen autu erretxena. Hale, hori dituzte erdiak lau erriko pilotariek. Ba, ikusten da, akidura hor da. Morales ere ikusten dugu bizkat hola apaldiak eta lau errikoak. Kutsala pila hartzen bizkat, kutsalak hausi. Eta behar ba, eta azken jokaldi urtan ere behar ba, mikostare bizkat, hola, lasaitasun, behar ba, sober asko ikin ere. Hala, hamabost beraz perdentzat ikusten duzuen bezala, eta hogoita sei, lau kintze falta oino amikustarentzat, xapel hunen joiteko lehen mailako xapel hau. Iparraldeko pilota batzordearen lehen mailako kondaudena, udauntako sasoiuntan. Airetik bera ez da menturatu hartzeat Nicolas Dufo. Bazterretik hau ere, Tomalizabo. Gibela delarik ez da erretx. Oi! Galdegina zuen Tomalizabo pilota hori eta zaitzidu izen berarentzat egokia zenetz. Zenta iduri zuen eta Nicolas Dufo lekian gainean zela, jozeko. Bai, hori da. Eta emekiari urbiltzen denek batekoak, denek bateko barkatu. Amikustarrak barkatu Bai, kasu behinat, hori amikustarra dira egunetik egun, Eta edera. Bitorrek usten dauku ezker bikain bat, ez du bike utxin. Zinezko plazako pilotari edera erakutsi dauku zela bitor. Ez ginoen dudarik, baina hor froga bat gehiago eman dauku, Bai. Azken nirek emaitean Nicolas Dufo kalduen bezala. Kasu, hau. Baina, ez falta eginako eta emeki ariari urbiltzen laurriko pilotariak, amikustarriko pilotariak. Nire akitzen ari nahiz esan, Bartu azira. Ez hain beste egia. Azken indarra guretako ere. Hogoita sortzi, beraz, 2 puntu egiteko amikustarrentzat, xapelunen maiteko. Eta erdiak egin dituzte laurriko pilotariek. Hogeita sortzi eta 15 beraz. Bai, eta merezitako saria, haintxe horre lortuko dute eta amikustar horiek biztan da, eta partida horren gainean nausitasun garbi bateak utziz, orokorki ere, badu urtean dana tor direla, Zulikaka, tituluan ondotik, eta ez da arras ustegabekoa hori. Tomalizabo berak ere txatzen dukoaren agotzerat.
Entzin honetan jokatzen da Ea, Florian. eta hau. Pundu hau. Florianek usteko lehatu delarik, ez dakit minartu ez da minartu ez. Bakarik lehatu da, aldi bat gehiago. Eta segitzen alko du azken pundu gunentzat, 29 baitira amikustarrak. Azken hola gaituzte. Eta jendeak txaluka, alai bainan, azken pundu gunentzat beraz. Kontziste gurekin, etxatu gira amikustar baten ukaiterat, behar ba bitiortiko ipe dinaratziko dugu hemen sariak eman eintzin. Abiadura emikan ikusten du nola kolpatu den. Ezkerreko zangoa partitu zaio. Baina baztu sobera makurriko kantzen eta beti zailu gira zuzenean eta ikusten duzu berriz suti dela eta berriz abiatuko dela botatzerat prest da. Ez da kolpatu izan. Abiatzen da botatzerat, beraz, Florian Mendiburu, pogo eta behatzi garen aldikotz. Kesamina, kaso. Derrada. Nahi zuen bukatu hor, entzin hortan. Nahi zuen bukatu eta untsa bukatu. Tanto puhi batekin ez du lortu. Edo ez du nahi bukatu, erla. Hori ez da seuk. Amasei garen pundua untsa meixaitu eta izute alere aurriko pilotariek. Nikola Dufo botatzen du, beraz. Urrun, Florian Mendibururet buruz. Eski ikartzen, Florianek. Ea behantaikin, bikor. Pilotatzen gaukaren du Florianek ezkerraz biltzeko, baina heldu da mugurat, heldu da. Ea bitior ezkerre bikaina horrekin, ez? Berriz giberat jokoa, ez luzako, zarako. Azterretik hau egin automatizabo, eta hor da amikustara pilota honen biltzeko. Ziro tapatzen eta bitior giletik. Tanto ona. Lortu du espinetik espinat emaiten Nikola Dufok. 17 garen puntuaren egiteko. 17 eta 29 beraz. Azken uzkarra dituzte, behinan kari usaltzen dute beren burua alere gaurrikoek. Untsa da. Eak ustia zerbait ondak mementu arte, jendeare eta hientzate guztun batekin edo ez guztu sobera txarrekin ateatzeko plazatik. Laburra du, Tomadizabok, eta urgun eramaiten Florian Mendiburuk. Bitiortiko ipe berriz dutzen bere lanari. Katzen pundua, baina beti barrean da perden pilotan mentoan, segurik. Ez tekin oizarte, iraundarazten dute, batzen esku mestean ezker, eta beti bizita hori. Hau soberakina izan da atik. Amikustakak jaun eta jabe egun Donamartiriko plaza untan. Hogeita hamar eta 17 joiten baitute Eskualeriko iparaldeko batzardeko txapelketa lehen mailan. Bestiari txalotzen nolaz ez, bi amikustakak gloriatuak dira labainan. Nolaz ez, partida bikain batin dute. Entxatuko gira bizpairu hitz erran araztera, behar bitiortiko ipiri, biztana joan dela bere trebatzailen ikusterat. Eta gero entxatuko gira ganlegiterat sobera luzatu gabe. Anartean behar ikusiko dugu pundu bat edo beste egin dutena abiadura emekian. Bakigu, bitiorre badakira untsa bintzatzen, behaz eginen dugu azken punduetan ikusi ditugun punduekin
ikusten zaituztet. Anartean Bitior gurekin heldu da. Ikusiz azken pundua. Nola zez, amikustaren bozkarioa bainan. Utziko dugu atxarren hartzerat. Zinez partida gogorra egin baitute. Eta heldu gira beraz zuzenekoari. Eta ikusten duzuen bezala Bitiortiko IP gurekin, beraz goresmenak zuri. Esker. Zinez gul horiatu gira, ez dakit zuk nola ikusten duzuen, zinez partida edera ikusten dugu ala ere Bitior, Agian. Bai, badakigu Nikola eta Tomaren kontra beti partidak dinamikoa direla, tiratzen maitute aski erregularki. Guk ez dugu sobera maite estilo hori, eta ez gira biziki bixiak Floriantani. Txatu gira defenditzen albezain ongi. Eta aldiuntan beden partida gure alde joan da, eskertzen dugu eta biziki konten gira. Zuen hasetko entzatu zirarik atakatzea, bizpailuetan entzatu zira, baina mare uski ez duzu lortu, Bai, partidetan ez dut usu egiten, eta hori lertu dut egun ere obenuela ez eginik. Segituzu zure diokoan eta untsa egin duzu. Bai, hori da, eta gainera eskuak ere nituen txora untsa eta nahiago nuen segurtatu eta Florianek badakini baino beki egiten eta biziki ongi egin du. Nikola Dufo behar ba, etzen egun hoberenean ikusi dugu egeski ezkerra sartzen zuela, gero ere dizabo joan da gibererat piloten biltzurat, gero dinda botatzerat aintzinean berriz Nikola Dufo behar ba, etzen hoberenean bere eskuenetik era behar ba rengura zen ez? Bai, posible da, ez dakit alaike aski, iduitzen zait aski urru mintzela alaike noiztenka. Beraz, edo ez zeltsora untsa edo guk behar bada lortu dugu bere zaitasunetan emaiten, ez dakit zer den zehazki. Baina gu bizki konten gira finala galtzea usatu aginen, behingot irabazten dugu, eta ez zino beki eta ospatuko dugu. Plaza hau edera, zuetako ere, berrikuntza bat ere, baina plaza hartu duzue jokatzea ere, nahiz eta behar ba haintzin hortan lehatzen guti edo aski? Bai, haintzina lehakor da pixka bat, baina lehakor da lau pilotarien zat. Eta, ez da beriztasuna hundirik hemen, baina guk nahiago dugula olako plazetan izan, ez da lur gainean, guretzat egokiago dira olako plazak. Aipatzen duzu aritzea pilotan eta segitzea, ondoko segita zer izan da Frantziako xapelketa, beraz nola sartuko zirezte, fite sartuko zirezte, pentsa dut? 3 asteren buruan sartzen gira finala laurdenetan, 27an edo, beraz baitugu 3 aste pausa. Arretetzen duen uskuak etzin dutela hoberinan, beraz honek ginen dugu pausa horrek. Honek ginen dut. Mila esker, guztien zaitugu gozmenak eta segi hola. Mila esker, handi bat. Mila esker Bitior juna eta noator bildurik. Beraz, hemen gilitzen da ikusten duzuen bezala azken punduekin antena turnatuko dugu. Mila esker gurekin egoiteagatik. Mila esker handi bat erranen dugu xani ere nitarik urrundu bali maita. Beraz, mila eskerren itzen zule guzieri, bestaldi bat arte eta gora pilota! Egunon eta ongi etorri Donamartiriko Mierda. Ez da pilota artzenal Joko Garbin bezala. Bertzenaz, erraten dugu hartua dela. Orduan, berti xeristaz eman mierda, edo baitere batzutan posibilita jotzia pala bezala, pilota zehazki eta gorki segidan.
Euskara irakurtzea maite, Euskara hobetu nahi, Euskal Herriko berriak zein diren jakin nahian, zure inguruetako herrietan gertakariak zein diren kurios? Proposamen bikaina herri astekarian harpidetza hartu. Urte batez prezio ezin hobean, 17 euro terditan, 60 euroren ordez. Aste guziz ostegunarekin zure